Pizkak dano kokatzearen topaketa 3 satitan edo banatu dugu. Lehenengo satia 11 arte irango du, kafe ordura arte, eta hurrengo 2 satiak jarraian egingo ditugu. 11:30 ordu 1:30 arte. Lehenengo sati baten mai inguru formatuan eta bigarrenean hitzartze formatuan. Ados? Orduan beste gabe, hasiera emango diogu lehenengo sati honi. Hezkuntza arautuan euskal kulturaren transmisioa bermatzeko esperientziak izenburupean edo kokatuko dugu zati hau, eta bertan 2 gonbidatu izango ditugu. Josune Zabala Alberdi eta Egoitz Urrutikotxea Laskibar. Bai? Gonbidatuko dut lehenik eta ben Josune Oltzara. Altzatu beraz. Josune bera hizkuntzalaria, alor horretan ikerketan aritua, hainbat unibertsitaterekin elkarlanean. Hezkuntzari dagokionean irakasleen prestakuntzan eta material sorkuntzan aritutakoa. Azken urteotan hizkuntza politiketan aditua eta aritua. Eta gaur hona euskararen eta hizkuntzen irakaskuntzen institutoko zuzendari moduan dator. Bai? Ordu erdi inguruko hitzartze bat egiteko aukera izango duzu, eta gero bukatutakoan Egoitzi emango diogu hitza. Ados? Bai? Zurea da hitza. Eskerrik asko. Hemen eman diate orduan zertan asterako Erika, eskerrik asko aurkezpenagatik, eta baita ere nire eskerronak loraldia ekimena bultzatzen ez duen elkarteko kideoi, eta baita ere Mondragon Unibertsitateko kideoi, zuek ere euskal kulturaren transmisioan, bai batak bai besteak, daukazuen ardura daukazuelako eta eragiteko egiten dezuen bideagatik. Zuen aurkezpenen aurretik, hemen mikrofonoa jarri didan zuen lankideak, unibertsitatea hitz egiten ari ginela, berak bereziki azpimarra egin dit zer balio ematen dion unibertsitatean berak euskara eta euskal kultura horren presente izateari, ez? Beraz, horretatik hori ere azpimarratu nahiko nuke, ez? Ez da bakarrik euskal kultura lotutako ekimenak proposatzea, baizik eta erakundea bera izatea, ez? Gorputza euskara eta euskal kulturan kokatua, ez? Eta horren aitzakian, nik ere mezu hori nahiko nuke gaurko aurkezpenarekin bideratu, ez? Euskararen eta hizkuntzen ikaskuntzarako institutuaren egiteko nagusitako bat bada printzipioz ikastetxetan bertan euskara eta euskal kultura gorputz bezala, ez, bizitzeko bideak asmatzea. Eta asmatzea 21. mendean. Bai, 21. mendeko, 2026ko, 2027tik aurrerako gure testu inguru soziologiko, ekonomiko, ideologiko horretan, gure buruei galdetzea momentu honetan, zer gertatzen ari da gizartean, gure momentu honetan ikastetxetan nolako testu ingurua ditugu, eta testu inguru horiei lotuta nola kokatzen da euskara, nola kokatzen da euskal kultura, eta nola kokatzen da ikastetxeen, gorputza, erakunde modura, gaur neri, zuen ikasle batek esan da bezala, ez? Etorkizuneko gure ikasleek esan dezaten gu euskal kulturan eta euskaran kokatutako ikastetxe bateko ikasleak izan ginen, eta aurrerantzean gure egitekoa ere hori izango da. Toki horretatik nahiko nuke hitz egin. Eta toki horretatik irakurketa batzuk ekarri ditut, eta aldan neurrian denbora errespetatuz saiatuko naiz idatzi ditudanak, guztiak ez ditut esango, baina esaten, behintzat garrantzitsuenak. Horretan, iazko jardunaldian ere gonbidatu ninduzuen, Bilbon izan nintzen zuekin, eta saio harretan, aipatu nizuen oso modu laburrean, gure kasuan behintzat, erkidegoan, ziurrenez Egoitzek ez du izango iparraldeari begira, baina gure kasuan, gutxienez, marko juridiko batek babesten gaitu. Marko juridiko batek esaten digu hezkuntzaren legeak eta euskararen legeak nolabait jartze gaitu herri bezala ardura batenpean eta esaten zaigu euskara eta euskal kulturan
ardaztutako ingurunea eleaniztun eta kultura artekoa dagokigula eratzea, eta toki horretatik badaukagun nolabait misio bat, arau hori betetzeko eta arau horren arabera gure hezkuntza politika garatzeko, eta hezkuntza politikek eskatzen duten pedagogiak, didaktikak, pentsamenduak, materialak, eta prestakuntza bere osotasunen eratzeko, ez? Hori da puntu nagusi bat, hori ez da oraingoa, lehendik ere bat horrena, eta horren arira, esango nuke, hezkuntzak egin duela bere ibilbide bat, egin duela bere ibilbide bat testuinguru jakin batean, 80ko testuingurua zen bat, 80koa beste bat, 2000koa beste bat, ez? Eta pixkana, 2026ra iritsita gaude, eta hizkuntzen ikaskuntzarako, euskararen da hizkuntzen ikaskuntzarako institututik, momentu honetan egiten den irakurketa bada, euskal kultura badago ikastetxetan. Badago ikastetxetan. Euskal kultura lotutako, edo euskal kultura lantzea beharrezkoa eta ezinbestekoa dala aitortzen duten irakasleak badaude eta klaustroak badaude. Datuei begira eta eskola publikoaren plan estrategikoa lotuta esaten da, orduan galdetutako 41,9 irakasleek esaten zutela euskal kultura ezagutaraztea eta garatzea lehentasuna dela. Hori da beraiek aitortzen dutena. Eta ere berean, 41,9 horietako batzuetan 17,8 da euskal kultura sustatzeko ekimena gauzatzen ari dana. 17,8. Esanguratsua da zenbaki hori desiratik, ekintzarako ez dagoen aldea irakurtzeko, ez? Eta era berean, horietako ikastetxen 27,2 esaten dute dagoeneko eman dituztela lehen urratsak kurrikulunean integratzeko euskararen gaiak. Hori da aitorpena, eta bestea da, aitorpen horretatik guk ikusten ditugun esperientziak zer diran, eta baita ere guk erakunde modura zertan eragiteko oraindik orain ahalmena daukagun eta tresnak ere ekita ditugun, ez? Toki horretatik egiten den irakurketa da batetik oraindik orain euskal kulturaren dimentsioa eta euskal kulturaren markoa eta euskal kultura didaktikari lotutako marko hori ez daukagula erabat adostua eta zedarritua. Naiz eta, ibilbide bat egina daukazuen, ez? Era berean, askotan ez ote dan euskal kultura keinu bat eginez Uri Ruiz Bikandiri eta esan ez didaktika dela segunda lengua idatzi zuenean, ez, ekarpen egin zigun, ez. Ez ote genuken ere bigarren kulturaren didaktikaz askoz esplizituago hitz egin behar, ez. Euskal kultura egoera minorizatuan dagoen, ez, esparrua bezala, eta ez ote dan hori askotan galduta egiten, gure ekimenetan, eta ez gogoeta horretatik ekimenak bideratzen, eta ekimen horietan ez ote dian bereziki simbologiari eta ekintzei lotutako ekintza gauzatzen, edo tradizio errituei lotutako ekintza gauzatzen, edo justu kontrakoa dian euskal kultura cool eremu horretara eramaten, edo euskal kultura ez ote dagon gutxiegi euskal pentsamenduaren eraikuntzarekin lotua, edo ez ote dan gutxiegoi ulertzen kultura minorizatuaren testuinguruan aipatu dizuet, edo galdera modura, zen neurritan ebaluatzen da, euskal kulturaren gainean egiten dena, edo zen neurritan jartzen dira helburuak, jartzen dira tresnak, eta horren gaineko ebaluazio egiten da. Naiz eri kalifikazioaz, baizik eta ebaluazioaz, bai? Ikasle batek eremu honi lotuta, bere baitatik, bere kulturatik, bere bizipenetik, ez, egindun bidea. Eta bere kulturatik esaten dedanean, ere kokatu nahi dut euskal kultura ikuspegi inklusibo batetik, ez? 1980ko euskal kulturaren misioa edo gaur egungo misioak esango nuke ezberdina diala. Gure gizartea aldatu da neurrian, gure gizarteko ikasleen eta familien testuinguruak aldatu dira. Eta nolabait euskal kulturaren transmisioa eta irakaskuntza eta kokalekua inklusioaren ikuspegi horretatik aberatsagoa litzakela esango nuke, eta ez dakitzen neurritan toki horretatik ere ekarpenak egiten ari gatzezkion euskal kulturaren transmisioari, materialgintzari, ekimenei, bai?
Orduan, toki horretatik eta institutuak dauzkan programak, deialdiak, prestakuntza kontuan hartuta. Badaukagu deialdi bat, iraganean olega deialdia deitzen zitzaiona, eta gaur egunen Euskal Artea deitzen dieguna. Euskal Artean, hiru ardatzi begira eratu dugu. Lehenengoan Euskal Kultura sustatzen duten ekimenak diruz laguntzen ditugu. Bigarrengoan, bereziki, testuinguru soziolinguistikoari lotutako lanketetan oinarritzen diran ekimenak eta lanketak diruz laguntzen ditugu. Eta hirugarrengoan, ikastetxeen arteko hartu emanak, trukeak, bizitza, eta elkar bizitza sustatzeko ekimenak laguntzen dira. Irakurketa orokorra. Ikastetxek lehenengo puntuari erantzuteko diru laguntza eskatzen dute. Eta horren barruan, bersolaritza. Da izarra, bai? Ahozkotasuna eta bersolaritza ikastaroa emateko dirua eskatzen dute. Eta hori da beraiek euskal kulturaren transmisioari begira bereziki lehentasuna ematen diotena. Bigarrena, idazleen bisitei lotutakoa da, idazleak ikastetxetan ekartzeko bisitei lotutakoa, eta hirugarrena oro har materiala sortzearena, bai? Gero urrutiago daude, momentu enten ziurrenez gaur goizean euskal kulturaren gainean hitz egin goitugun elementuak, baina oraindik orain ikastetxeak bereziki hor kokatzen dira, eta horri lotuta ekimenetan, Gamoneskea antolatzea, edo Santo Tomas eguna, edo Lentzero hor kokatzen da, ekintza horietan kokatzen da bereziki. Irakasleen prestakuntzari lotuta, oro har iraleen prestakuntza izan da euskal kulturaren gainean emateko lan jarduna, eta hori irakasleen prestakuntza individualizatuari lotuta egon da, irakasleak berak, bere gogoz hartutako erabakiaren ondorioz jasotako prestakuntza izan da, ikastetxe mailako prestakuntza ikastetxean bertan eragiteko abiapuntuan esan dedan goazen gorputz bat osatzea, euskal kultura eta horretan kokatzen dena eta guztiok horri ekarpena egingo diona, toki horretatik esango nuke oraindik urruti gaudela bai institutua edo orokorrean erakundeok, ez? Eta, institutuak toki horri begira nahi dio erantzun. Eta horretan ari nintzala, saiatu naiz ariketatxo bat egiten euskal kultura eta hezkuntzari lotuta aditu batzuek esan dutena jasotzeko ariketa txiki bat egiten saiatu naiz. Eta, Jose Azurmendi, Txillardegi, Xaiber Lete, Joseba Sarrionaindia, Patxi Saezdegilaz, Miren Amuriza, Iratxe Erretolaza, eta, belaunaldi berrien irakurketa bat egiten aritu naiz. Eta, sintetitaztuz bakoitzak oso toki desberdinetatik egiten du ekarpena eta garei ezberdinetatik. Eta, esango nuke, laburtuz, ideia hauek etortzen diala beraien tokitik. Eskolan euskal kultura transmititzea da, euskararen, historiaren, balioen, sormen adierazpenen eta bizimoduaren ezagutza eta esperientzia zitzaileen bidez, ikasleen nortasun pertsonal eta sozialaren parte bihurtzea. Euskara dago, historia dago, balioak daude, sormena da, adierazpena da, bizimodu bat da, ezagutza bat da, baina eraberean esperientzia bat da, eta ezitzailea da, eta nortasunari lotua dago, ziurrenez nortasun kolektibo bati, eta ez nortasun bakar bati, edo iraganeko nortasun bati, eta gainera soziala da. Hor, esango nuke labur biltzen dela, aditu hauek euskal kultura eta hezkuntzari lotutako elementua, eta horri jarraituz, beste ideia bat iruditzen zait garrantzitsua. Euskal kultura irakastea da, euskaraz hitz egiteko eskubidea izan ez ezik, euskal kultura praktikatu eta hartaz pentsatu eta hitz egiteko boterea ematea, ikasleari eta erakundeari. Eta boterea azpimarratu nahi dut lehen esan dedan horretatik, ez da bakarrik praktika, ez da bakarrik, baizik eta da jabetzea ikastetxeek, nori ematen dioten boterea, nori ez, nun jartzen den, ez? Nork hitz egiten du horri buruz, nor jartzen da horretan praktikan, nor ez da jartzen horri buruz gogoetatzea, ez?
Orduan euskara da ardatz, praktika lotua dago, iragana, oraina eta etorkizuna batzen ditu, kultura ezberdinak batzeko alegina egiten du, metodologia sortzaileak eta aktiboak ditu, gaur egungo pedagogiak kontuan hartu nahi ditu, eta ebaluazioa du. Bai? Hor kokatzen da nik aipatzen den hori. Eta marko horren baitan, azpimarratu nahiko nuke, ideia horietan bereziki aipatzen diala ikaslea, aipatzen diala irakaslea, eta aipatzen dela ikastetxea. Bai? Ikaslea aipatzen da sujetu aktibo modura, eta ez pasibo modura, ez? Eta hor uste dut badaukagula, ez? Zer gogoetatu, gai hau lantzen duenean ikaslea non kokatzen da, ez? Ze ekarpen egiten dio honi guztiari, eta ze eskintzen diegu horretarako. Bigarrena ikastetxea, bai? Ikastetxea non kokatzen da, ikastetxea autoritate modura kokatzen da, edo ez, bai? Euskal kulturaren transmisore da neurrian, eta gizartearekiko bigarren kultura edo minorizatua da narekiko, eta naiztea ikastetxea autoritatea daukan, nun kokatzen da. Bai? Eta zen da bere diskursoa, eta nola garatzen du hori guztia, komunitatearekin harremanetan. Bai? Horren presentzia badauka, edo horren kontzientzia badauka, eta horretan pentsatzen du, eragiten du, bai? Eta irikitzen da praktika horietara, edo beste kultura hegemonikoetatik kokatzen da eta beste eremu batzuetan dago. Hizkuntza ikuspegi instrumental batetik begiratuz, edo kurrikulunaren edukiak transmititzeko ardura hartuz, nun kokatzen da ikastetxea eta nun kokatzen da ikastetxe horietako sujetuak. Zuzendaritza, hezitzaileak eta irakasleak. Eta horretan, irakaslei begira, irakaslearen prestakuntza nun kokatzen da. Bere baitan, kolektiboan, zer da prestakuntza? Zer da egiten ikastea, zer da praktika lotu egotea, zer da gogoeta horretan parte hartzea. Hor kokatzen da institutoa egiten ari dan gogoeta, eta gogoeta horretan apustu bat egin du, datozen urtei begira. Eta apustu horretan, hain zuzen kokatzen da kolektiboari garrantzia ematearen elementua. Eta ikastetxeari garrantzia ematearen elementua. Nonde ikastetxean baitan ulertzen den ikaslea bera, irakasle taldea bera, zuzendaritza, ikastetxe zarago dauden harreman komunitarioak, instituzionalak, elkarteekikoak, unibertsitateekikoak, hor kokatzen da momentu honetan institutuak egin duen apustua, eta horretan, lehenengo proposamena, naiz eta geroago gehiago etorriko dira, izan da figura bat eraikitzea ikastetxean bertan, printzipioz hizkuntza kudeatzaile deitu dioguna, baina figura bat, nun eta berari nolabait esleituko zaion, orain momentu honetan aipatzen duen horren ardura gainontzeko guztiekiko. Nun eta lidergotza kultural eta linguistiko bat izango duen. Eta lidergotza linguistiko eta kultural horretan ezagutzak edukitzeaz gain egiten jakite bat eskaini nahi diogun. Egiten jakite bat diodanean normalizazioari begira, nola normalizatu dezakegu gure hizkuntza, gure kultura, zer esan nahi du horrek, zer tresna behar ditugu, zer diskurso, zer lanketa beharko genituzke, egiten jakin bat hizkuntzaren didaktika lotuta, nola ikasten du ikasle batek, bere bigarren, hirugarren, laugarren hizkuntza, hemengoa bada, kanpotik etorri bada, edozein ezaugarri dituela, nola eragin beharko genuke hizkuntza guztiekin harremanetan, hizkuntzaren didaktika lotutako jakintza eta egiten jakintza, eta hirugarrena euskal kultura kontuan hartuta, erakunde modura, ikastetxe modura, testuinguru horretan nola eragin beharko genuke, irakasleek dituzten aurreritziak zein dira, nola eragin dezaket horretan, nola mugitu dezaket beste toki batera momentu honetan dagona, horretan eragiteko figura bat eraikitzeko bidea egiten ari da. Eta laugarrena ere, zuzenean ez dagona hiru helburu edukizko lotua, baina bada lidergotza.
bai? Figura horri nolabait eskaini nahi dioguna, eta lagundu nahi dioguna ulertzen, berari, bere ingurunekin harremanetan, ez zaiola bakarrik eduki lotutako transmisioa egiteat egokituko. Esango nuke hori dalako gauzik errexena. Egokituko zaiola pertsonekin lan egitea. Eta pertsone dituzten ezagutzekin, pertsone dituzten aurrezagutzekin, pertsone dituzten ideologiekin, erresistentziekin, gogoekin, bai? Eta talde hori kudeatzea eta talde horretan nolabait ez kultura hori barneratzea izango dela bere egiteko nagusia, ez? Eta, hor kokatzen da gure figura hori. Eta figura horren baitan kokatzen da hizkuntza proiektua tresna. Eta figura horri lotutako hizkuntza proiektua tresnan, kokatzen da euskal kulturaren transmisioa, hizkuntzaren didaktika, normalizazioa, taldearen lidergoza, hor kokatzen da, eta Euskararen Institutua kokatzen da berean figura horri laguntzeko baliabide nagusi modura. Orduan, nolabait, gure apostua izan da figura, eraiki, prestatu, tresna, prestatu, landu, berritu, eta gure sarea osatu eta nolabait ikastetxeek dituzten behar izanak kontuan hartuta, behien errealitatea kontuan hartuta, sare bat osatzea, ikastetxeen baitan eta ikastetxetik kanpo egon daitezken beste eragileekin harremanetan, helburua ez dalako bakarrik irakaslea prestatzea. Momentu honetan, helburua izan da ikastetxeetan eragiteko ikastetxeak ulertzea. Ikastetxe dituzten behar izanak zein diren entzunez, eta hor kokatzen dian elementuak nolabait erantzuteko tresna bihurtzea. Hor kokatzen da gure proposamena. Badago galdera bat, euskal kultura nola eragin. Momentu honetan gure proposamena hor kokatzen da. Eta proiektu piloto betean gaude. Okerrezpanago hemen bazaudete momentuz dagoenekoz hizkuntza kudeatzaile figura zaretenak. Aurtengo ikasturtean 20 ikastetxetan ekin diogu figura horren eraikuntzari. Eta figura horren eraikuntzan Mondragon Unibertsitatea daukagu gainera aholkulari eta UESiko irakasleak ari zaizkigu horretan lanean. Gaur bertan Karmelek esaten zian Josune, ez dakizu zenbat ari garen ikasten. Eta hori aholkulari batek esatea ze pozgarria den. Ez dakizu zenbat ari garen irakasten. Ez dakizu zenbat ari garen ikasten. Gauza berriak. Eta gauza berri horiek zuek ikastetxeek dakizkizue. Zuek dakizu zein da zuen errealitatea, eta guk hortik galderak egitea, hortik ikastea, hortik, uste dugu momentu honetan horrek asko eman dizagukela, eta gure apostua behintzat hori da. Aurtengoan 20, urrengoan 15, eta 3. ikasturtean erkidegoko gutxienez sare publikoko gainontzeko ikastetxe guztietan daukagu aurreikusita hizkuntzen kudeatzailearen figura, eta hizkuntza proiektu berria, eta Euskararen eta Hizkuntzen Ikaskuntzarako Institutuaren sare guztia, hai laguntzeko. Eta laguntzeko ikerketatik, laguntzeko materialgintzaren ikuspegitik, laguntzeko normalizazioaren ataletik, laguntzeko kultura artekoaren ikuspegitik, eta baita ere eleanizasunaren ikuspegitik. Hor kokatzen da. Gehiago sakondu nezake, baina ordu erditxo bat esan dizuen erabiliko nuela aurkezpenerako, eta gero okerrezpanago galderetartea ere badago, eta nahiko bazen dute, edo zertarako prest, eskerrik asko, eta, mila esker, Josune. Lehen ez dut aipatu, baina Josuneren hitzartzea eta orain egoitzenaren ostean 15 minutu bat edo irekiko dugu, galdera erantzunentzako edo karpenak egiteko, bale? Orain beraz, Egoitz, zure txanda da. Egoitz Urrutikoetxea Laskibar, historialaria bera, historian ikerlaria ere, zehazki Frantziako iraultzan eta testuinguru horretan eman ziren hizkuntza politiketan aditua, doktore gai, momentuan, eta gaur zehazkako hezkuntza zuzendari moduan dator hitz egitera. Zurea da hitza. Martxan den hau, bai?
Mila esker Mondragon Unibertsitateari sehaskari parada emanik abiatuak ditugun gogoetak zuekin partekatzeko. Orduan, ez nahi zenen ere aurrekoa izan den bezain eraginkorra, Josune bezain eraginkorra. Azken unean, eta aitortu behar dizuet, azken unean prestatu dut mintzaldia, egoera aski korapilatxoan bai gara mementuntan Ipar Euskal Herrian, prentsa segitu duzue, eta berri txarrak heldu zaizkigu eta bestearen gibeletik, orduan hortik abiatuko naiz. Beraz, lehenik, helburua da aipatzea gaurkoan zertan ginen sehaskan. Eta egian gure realitatearen berri ere zuekin partekatzea eta abiatu ditugun ekimen berriak ere nora buruz gara matzaten partekatzea. Lehenik, ezagutzen baduzu erain segur ere, azpimarra bat Ipar Euskal Herriko hizkuntza errealitateaz hezkuntza eremuan. Beraz, euskarak ez du ofizialtasunik, aipatu du Josunek, hori da gure realitatea. Minan, eskolara itzuliz, hizkuntzak duen lekua, euskarak duen lekua da atzerriko hizkuntzen lekuaren araberakoa. Ez dut ongi ezagutzen hemen Hego Euskal Herrian nola irakasten den atzerriko hizkuntza bat, Ipar Euskal Herriaren kasuan hizkuntzaren ikaspena arrunt deskontekstualizatzen da. Kontestutik kanpokoa da, biziki teknikoa da, eta horrek garamatzain batean kulturarekiko harreman hortara. Beraz, nahi nuke hori azpimarra hori egin, ongi ulertzeko, sehaskan abiatu dugun norabidearen zergaitia. Orduan, hemen aipat titulu bezala ezarri dut paradigma aldaketa, funtsean egiazko paradigma aldaketa bat gertatzen ari baita sehaskan azken urteetan. 5 urteko ibilbide bada, eta oraindik urte luzeak emanen dituena, eta ibilbide horren iturburuan dugun kezka nagusia da egin dugun konstatazioa edo. Egun ikastolatik ateratzen diren, sehaskatik ateratzen diren ikasle andana bat, ez dira gai euskaraz jariotasunez mintzatzeko, eta hizkuntzarekiko harremana aski konplexua da. Eta ari gira, beraz, ikastoletaz Ipar Euskal Herrian, eta sehaskaz. Beraz, asko mitifikatzen da, hemendik ere, eta nik hor azalduko dizuet pixkat, errealitate gordina zein den gure egunerokoan. Beraz, erran dizuet kuadroa zein den, alde batetik, eta gero bestetik, egungo errealitate gordin horren adierazteko, argia zarriko dut ikastetxe batean, ikasturte honetan sortu zaigun egoeran, aspalditik duguna, baina aski kezkaz bizi duguna. Ikasle horiek, bazen hor belaunaldi bat, kolegioan sartu zena, 6. 3. heldu dira, eta lizeora jauzi egiteko unean zeuden. Hartu dira ikasle multzo hori, eta aski orokortua da, ez da ikasle batzuen afera, baizik eta orokortua da, hizkuntzarekiko errefusa logika batean posizionatu direla. Hizkuntzarekiko, ikastolarekiko, sehaskarekiko, euskal kulturarekiko, eta horrek sortu digu ikaragarriko nolarran. Egonezina, besterik ez esateagatik. Belaunaldi baten afera izan da, baina ikaragarriko eragina izan du talde pedagogikoan eta sehaskan ere. Eta horrekin batean azkartzera, behartu gaitu azkartzera, hemen aipatuko dizudan gogoeta hau. Beraz, lehenik, nola bilakatu euskara gazten eguneroko bizitzaren hizkuntza, eta ez soilik ikasten den baliabide akademikoa. Horiek dira gure galdera abiapuntuak izan direnak gure egunerokoan, eraman dugun prozesu honetan. Eta zertan ari gara utxe egiten, zertan utxe egin dugun, eta zer aldatu behar dugun. Atera dugun ondorioa zer da, eta horre emango dut azpimarra 2. mailan, lana hortik abiatu baitugu. Ipar Euskal Herriko egoera soziolinguistiko komplexu hortan, ohartzen ginen, irakasleen ustea zen, ikaslei ez geniela presioa handiegirik eman behar euskararen kontuarekin. Jada, ezela bat ere, nolarran, gutiestekoa gurasoek ikastolan eskolatzeko egin autua, egin batean euskararen ikasbidean urratsak emanak zituztela, beraz, kasu egin behar genuen ez genitzan okaztatu. Eta, initzetan gertatu zaiguna zer da, 2. hezkuntzan, hizkuntzaren lekua lortu dugu plazerarekin. Hori izan da ikasleen berariazko jarrera.
Iturburuan korapilo bat zegoenean, eta korapiloa zen hastapenean aipatu duena. Frantziako estatuak lekuko hizkuntzei, atzerriko hizkuntzen araberako lekua ematen die, ez dago programa berezirik. Estatuak ez digu programa berezirik proposatzen euskararen ikaspenean, eta saskaren baitan euskararen ikaspen bidea irakasle bakoitzaren esku zegoen. Saskak ez zuen berariaz programa bat. Kolegio eta lizeoan, hizkuntzak eta hizkuntzarekin batera jaso behar ziren jakitatei loturikoa, ez zegoen. Hori da azken urtetako errealitatea, eta errealitate hortan hasi gara urratsak ematen. Bestalde, bazegoen beste elementu bat ere kontutan hartzekoa, ekimen andana egiten direla, eta biziki interesgarriak eta funtsezkoak direnak, kulturari zentzua ematen diotenak, adibide bat emanen dut, MEK kolegioan, Maneser Dozeintzi kolegioan, urtero ikasleek, 3. diren ikasleek, edo libertimendu bat, edo maskarada bat osatzen dute. Beraz, badira olako ekimen biziki interesgarriak. Badira ere, bertsotzale elkartearen bidez, ikastoletan egiten diren esku hartzeak. Beraz, soltean, hor baditugu ekimen interesgarriak, antzerki tailerrak lizeoan, baina ez dira guztiak sartzen nolarran programa edo zedarrituriko helburu zerrenda baten baitan. Hori da abiapundua, eta hortik hasi gara beraz urratsak ematen. Beraz, erran bezala, paradigma aldaketaz mintzo garenean, ze helbururekin hasi gara urratsak ematen. Zer lortu nahi dugu funtsean egiten ari garen lanketa honetan? Lehena, gaztek lehen aipatut Baionako egoera, hizkuntzarekiko lotura sentimentala eskura dezaten. Bigarren elementua da, zentzua eman diezaioten ere hizkuntzari. Ze zentzu du egun euskarak Ipar Euskal Herrian, nun hizkuntza ez den ofiziala, hizkuntza batek beharrezkoak dituen soziabilitate funtzio sozialak ez zaizkion bermatuak, ez bada eremu pribatuan, eremu publikoan ez dago inolako ezagupenik, ez dago inolako espaziorik. Beraz, ze zentzu izanen du ikasle batek hizkuntza horrekiko harreman horretan proiektatzeko. Beraz, hor ikusi dugu, zinez hor ezarri behar genuela indarra. Eta azken batean, euskarak eta euskararen baitan dagoen mundu ikuskera hori ezur mamitzea. Zentzuaz mintzo garenean, ari gara mundu ikuskera bat ezur mamitzeaz. Beraz, errangabe doa, ez dut berariaz aipatzen hitza, baina ari gara kulturaz. Funtsean, hizkuntza izanen da tresna, bizkarrezur bat izanen da, baina ezur mamitze hori kultura transmisioaz bideratuko dugun lanketa bada. Beraz, hortik aritu gara gogoetan, funtsean gure helburua delarik, pentsatzut hemen guztion helburua den bezala, sehaskan eskolatuak diren ikasleak, lizeotik ateratzen direnean, euskaliztun osoak izan daitezen. Kontzienteak, jakinez ze eremutan bizi diren, eta eremu horretan euskaldun gisa bizitzeak zer suposatuko dien egunerokoan. Hau da, ez dela izanen ibilbide gozo eta samur bat. Hori, hortaz jabetu daitezen ezinbestekoa iduritzen zaigu. Orduan, hiru ardatz landu ditugu, edo lantzen ari gara gure gogoeta honetan. Batetik da, murgiltzeaz gogoetatzeko beharra mai gaineratu da gurean. Zer da murgiltzea? Murgiltzea da eskola batean ikasleak sartzea, eremu guzia euskara hutsez izatea eta hortan gelditzen da, edo bestelako nolarran, sarbide batzu beharrezkoak ditu, bestelako helduleku batzu beharrezkoak ditu, murgiltze horrek ere zentzu bat ukan dezan ikaslentzat, bai ez bakarrik ikaslentzat, baizik eta gurasoentzat ere, eta talde pedagogiko osoarentzat. Beraz, egiaritzor gogoeta bat abiatua dugu, lanketa bat abiatua dugu, plazara elkartearekin batera, baina iruditzen zaigu zinez hor badugula behar bat, eta ez dugu uste soilik Ipar Euskal Herriko korapiloa denik, Euskal Herri osokoa baizik, murgiltzeaz gogoetatzeko. Eta hainbatean, murgiltzearen inguruko borroka ideologikoa ere, behin, zehaztua duguna zertaz ari garenean, berpizteko. Hori ezinbestekoa zaigu. Bigarrena, komunitatearena. Gure irudiko komunitate baten parte gara, sehaska komunitate bada, horrekin ez dugu errani esten garenik, alderantziz, komunitate ireki bada, baina
kontutan hartu behar dugu komunitate hortan 3 erpin ditugula. Eta 3 erpin horien elkarrekintza ezinbestekoa dela. Orduan, 3 erpin horietan alde batean errangabe ikasleak daude, ikasleak ditugu helburu, beraien ongizatea eta euskararen transmisioa hor dugu ezartzen indargune nagusi, bigarren erpina talde pedagogikoa da eta hirugarrena gurasoena. Eta hiruek norabide berean, hau da, batez ere, ikasleengan eragina izan nahi baldin badugu hizkuntza eta kultur transmisioaren erronkan, ezinbestekoa da talde pedagogikoak eta gurasoek norabide berean egin dezaten. Eta hor ere, gure baitan erraiten dugu, Seaskan egun, hor berriki egin dugu inkesta bat plazara elkartearekin, ulertzeko edo jakiteko zein zen gurasoen aurren eskolatzearen autuaren zergaitia. Eta inkesta horrek eman dizkigu ikaragarriko datu aberatsak. Plazara elkartearekin egin dugun inkesta bada ere, egun Seaskan 4.300 ikasle eskolatuak dira, eta 3.000 familiek gutxi edo asko parte hartu dute, erantzun dute. Orduan, badugu hor urteetako lana. Baina, agertzen den elementu bat, da, egun Seaskan eskolatuak diren gurasoen 25-30 atzerrian sortua dela. Atzerritik, Ipar Euskal Herrira bizitzera etorri diren gurasoak direla. Atzerriaz mintzo girena, Frantziaz ere mintzo gara. Atzerritik heldu direnak direla. Eta gehienak, prozeski, Frantziako beste eremuetatik etorriak. Eta bigarren elementua da, erdiek, apenas erdiek, euskara etxetik dutela. Edo gurasoetariko batek euskara transmititu diela. Beraz, hori da ere dugun kontestua. Beraz, aipatzen duguna da, gurasoek euskara jakin gabe ere asko egin dezaketela hizkuntzarekiko esteka sentimental hori eta kultur transmisioan beren seme alabekin. Beraz, helburua zer da, bi erpin horiek, talde pedagogikoa eta gurasoak norabide berean esku hartu dezaten. Eta hirugarrena, errangabe doan zerbait da atxikimendua lantzea. Atxikimendua, zentzua, gure ustez biak arrunt lotuak dira. Eta hor, azpimarratzen dugun bezala, atxikimendurik gabe ez baita erabilerarik izanen, hor berriki atera diren ikerketek eta ongi adierazten dute, azken batean anomalia bat ere bagirela funtsean, hizkuntza gaitasuna zenbatekoa den ikusirik, hizkuntza erabilera zenbatekoa den parekatzen bada, tartean badagoela aldagai bat, atxikimenduan oinarritua, edo egiten duena, naiz eta hizkuntza ongi menperatu ez, euskaraz hitz egiten dutela initzek. Horri duritzen zaigu zinez badela gure esku hartzearen oinarrietariko bat. Erran dudan bezala, orain dugun arazoa zer da, eta Seaskan bizi izan dugun aldaketa. Urte luzez, Seaskan eskolatuak ziren ikasleen gurasoak euskaldunak ziren, edo gehienak euskaldunak ziren. Euskara etxetik ekartzen zuten. Azken urteetan izan den bilakaerak, eta gure irudiko hizkuntzaren hoberako, kalkulatzen da hor, 2000 urte astapenetik gaur arte, Seaskan eskolatuak diren ikasleen kopurua 180ko gorakada izan duela. Ikaragarriko gorakada izan da, urte tarte labur batean, baina soziologia aldatu da ere. Soziologia hizkuntzarekiko harremanari dagokionez. Eta horrek ondorio bat sortu du Seaskaren baitan. Orain arte bagenuen uste bat, eta ustea zen euskara ikasten zela, oinarriak ikasten zirela aurrezkuntzan, eta gero euskaraz irakasten genuela. Egun hori ikusten dugu bukatu dela. Euskara irakatsi beharko du aurrezkuntzatik lizeoraino. Lehen aipatu du talde pedagogikoetan hizkuntzarekiko zegoen korapiloa, ez diezaiegun presio gehiegi eman ikasleei, bestela okaztatuko ditugu, horrek ez du izaterik egungo egunean, eta behar dugu hor egiazko aldaketa ekarri. Eta hori da funtsean aldaketaren ardatzetarik bat. Gero bigarrena, hemen errealitate bera duzue, euskara ikasle gehienentzat bigarren hizkuntza da, batzuentzat hirugarrena ere, gutxi batzuentzat, baina bigarren hizkuntza da, eta lehen aipatu dudan bezala, hor tartean dugun korapilo nagusia ere bada, dugun egoera soziolinguistikoa. Orduan, guk hor eramaten ari garen gogoetan, nola erran, ardatz ezberdinak gogoetatzea zarago ikusi duguna da hizkuntza erdigunera berriz ekarri behar dugula. Eta hizkuntzaren ingurunean diren aldagai guztiak ezarri behar ditugula zinez erdigunean.
Ohartu gira, lehen aipatu dudan egoera hortan, frantses estatuak inposatzen digun programa horrek izan duela ere ondorio nabarmen bat ikasgeletan. Asko bideratu da, hau da, jakitateak sakondu transmititu behar hortarik kompetentzietara bideratu da kurtsorea, eta azken batean programa hori gauzatzeak ekarri duena da kulturak, edo kulturaren ezaugarriak egin batean lausotu direla ikasgeletan. Hori sentitzen dugu egunerokoan, irakasleekin dugun harreman hortan, eta behartzen gaitu funtsean urrats bat gibel egitera, inposatzen diguten programa horren gelaratzeko gunean, eta bestelako ezaugarri batzu txertatzera. Hortako diogu hizkuntza erdigunean ezarri behar dela, eta euskarari eman behar diogula hizkuntza nagusien lekua, hau da, frantsesaren lekua. Badakigu ari garela bigarren hizkuntza baten irakaskuntzaz, eta lehen aipatu da ongi, didaktikan eta bestelako baliabideak erabili behar dira, baina lekuari dagokionez ikastetxean jenden gure guraso kolektiboaren ikasleen egunerokortan hizkuntzari lehen lekua ematen diogun horren ideia ezinbestean partekatu behar dugu. Eta azkenik, dimentsiotara lerratzeko, ez dut hemen deus berririk aipatzen, hizkuntzaren lanketaz ari garenean, lau dimentsio, lau ardatz barne bildu behar dituela, funtsean. Bata da hizkuntza gaitasuna, errangabe doana, bigarrena da kulturaren transmisioa, hirugarrena literatura, gure ustez hor ezinbestean lantzekoa, eta laugarrena, lehen aipatu dugun kontzientzia atxikimendua behar bezala zedarritzeko da soziolinguistikarena. Ezinbestean ikasleak jabetu behar dira zein ingurunetan biziko diren, eta gure ustez lau gai horiek ezinbestean uztartu behar ditugu, eta ariketa hortan ari gara. Errandudan bezala lehen, hizkuntza ez baita tresna gisa irudikatu behar, baizik eta bizkarrezur gisa, eta bizkarrezur hori mamitu behar dugu. Eta mamitze hori, beraz, kulturatik, literaturatik, eta soziolinguistikaren giltza aldagai horietatik etorri behar da. Ekintza zehatzak, zertan ari gara momentu honetan? Pedagogia esku hartzeak berrikusten ari gara, burutik buru, didaktika, pedagogia, hor ikusten baitu dugun erronkari heltzeko aldaketa bat beharrezkoa dugula. Lehen errandudan bezala, sehaskan genituen usteak baztertu eta kontutan hartu behar dugu hemendik aurrera gero eta gehiago izango direla Euskara etxetik ekartzen ez duten ikasleak, Euskara etxean ez duten familiak, eta gure erronka da familia horiek euskalduntze bidean ezartzea eta bederen haien seme alabak euskal hiztun osoak bilakatzea. Beraz, hor gure irudiko pedagogia didaktika sail hortan badugu ikaragarriko lana egiteko eta hasia gara bide hortan. Bigarrena, hor ere errangabe doan zerbait da, ikastolako eremu guztien aktibazioa, eta hortan ari gira mementu hontan, kontsideratu zelen erranduan bezala ikastola bera ere unitate bat dela, ekosistema bat dela, eta hor esku hartzen duten heldu guztiek norabide berean eragin behar dutela ikastolako espazio guztietan, izan ikasgelan, izan jolastokian eta izan aisialdian. Baditugu adibide batzu, denbora gutxi dutegun aipamenak egiteko, baina kanpo espazioaren inguruko esku hartzeak bideratuak ditugu azken urteetan, bai fisikoki berregituratze edo berrikuste aldera, baina baita ere bertan esku hartzeko irizpideak ikastolan diharduten helduen artean zehazteko. Tartean dagoelarik hizkuntzaren erabilera, baina ez bakarrik. Hizkuntzari lotzen dizkigun balio guzti horien bizipena ere. Eta hortan, prozesu hortan ikasleak erdigunean ezarri ditugu, eta lehen emaitzak ikusi ditugu jada hizkuntzaren erabilerari dagokionez. Egin berean, aipan nezake ikastola batean, guretzat eredu ere badena, egoera komplexu batean kokatzen den ikastola bat baita, Angeluko ikastola. Ez dute adierazi berrik Angeluko egoera hizkuntza errealitatea zein den, euskal hiztunak Angelun 100% ez dira heltzen, beraz, ikastolaz kanpoko eremu oro frantsesez da. Azken urteetan egin den esku hartze horren bidez, lortu duguna da, egun hizkuntzarekiko harremana erabat aldatu dela ikasleen aldetik eta gurasoen aldetik ere. Ikasleak euskaraz mintzo dira ikastolako tarte guztietan, badelako ikastolan esku hartzen duten heldu guztien, nolarran esku hartze partekatu bat,
gogoetatu bat, eta norabide berean bideratua. Orduan, ikasgelatik kanpo dinamika bat piztu da, gurasoak lotu dira, gurasoak ikastolara hurbiltzen direnean, euskara jakin gabe ere, dituzten harremanak oro euskaraz egiten dituzte, eskuliburu bat badute oinarri horiek erabiltzeko. Ikusten da dinamika bat sortu dela, eta horrek adierazten diguna da bederen fatalitaterik ez dela. Esku hartzeak programatzen direnean, jarraipenak egiten direnean, eta ebaluaketak egiten direnean, lortzen dela. Orduan, ez dugu ezkorrak izan nahi. Nahi dugu adierazi ere, badirela esku hartze interesgarriak, eta horiek egin behar ditugunak da orain garatu eta beste ikastoletara eraman. Bestelako proiektuak aipatzeko, nik aipan dezake, justuki gainera orain dela gutxi hemen Arrasaten bildu baitira Euskal Herriko Lizeo ezberdinetako ikasleak, helburua proiektu horren piztu plaza proiektua izan da, ikastolen elkartean garatu duguna, helburua delarik gazte sortzaileak akuilatzea. Kultur sorkuntzan gazteak lehen lerroan ezartzea. Haiei hitza eta giltzak ematea, kulturarekiko eta hizkuntzarekiko harreman horretan, egunerokoan bestelako bizipen bat ukan dezaten. Kontsumitzaile izaitea zarago. Lehen ariketa izan da, eta gure helburua da hori ondoko urteetan garatzea eta orokortzea. Hemen egiten ari garen lehen bi esku hartze horien helburua zer da? Azken batean ikastolak, eta hitz hori erabiliko dut, agian harrigarria idurituko zaizue, baina gure ikastolak Ipar Euskal Herrian euskarazko arnasgune funtzionalak bilakatzea. Burutik buru. Eta ikastolaz mintzo garenean, ari gara eskola tarteaz, baina eskolatik kanpoko tarteaz ere aritu behar baitugu, gurasoek egin batean esku hartzen baitute eskolarekiko harreman hortan, zinez, dinamika guzi hori bilakatu dadin arnasgune funtzional bat. Ikasleek ere, bestelako kontzientzia bat ardezaten inguruan dituzten erronketaz. Azkena fite-fite aipatuko dut ere, funtsean gure irudiko arrunt lotua baita ibilbide honekin, baina erran dezake dimentsio berezi bat hartzen duela, eta da ebaluaketa eta aitortzarena. Urteak dira lan bat abiatu genuela, batez ere lehen hezkuntzan ikasleen ahozkotasuna ebaluatzeko. Ikusten genuen hor beharrezkoa zela, ikastolan egiten genuen horren argazki bat izatea. Beraz, lan hortan Josunek asko lagundu zigun, nola egin ebaluaketa horiek, zein aldagai kontutan hartu behar ziren, formakuntzak proposatu zirakaslei, beraz hor, ibilbide bat egin genuen, eta azken 3 urteetan jauzi bat eman dugu bigarren mailara. Labur egiteko, 3. ikasleek kolegioan brebeta aurkeztu behar dute, frantses estatuan azterketa bat dute, 3. ondarrean, eta beraz lizeoan gero batxillergoa edo basoa pasatu behar dute. Guk ikusten genuen beharrezkoa zela, aldaketak dira, kolegiotik ateratzen zarenean lizeora nolabaiteko jauzia ematen duzu, eta lizeotik ateratzerakoan errangabe doa. Beraz, bi ziklo horien bukaeran, euskara azterketa bat proposatzea. Beraz, horrekin hasi ginen orain dela urte batzu, euskara programaketan egindako lanketaren ondoren, ikasleek programa horren jakitateen kontrol bat proposatuz, baita ere hizkuntza gaitasunaren ebaluaketa bat. Hau da, azterketa ebaluaketa beraren bidez, euskara irakasgaian programan jaso dituzten jakitateak kontrolatzea edo ebaluatzea eta hizkuntza gaitasuna ebaluatzea. Beraz hori bilbide bat egin dugu, 3. urtea dugu aurten, balio izan digu ikasleek duten hizkuntza maila neurtzeko, baina batez ere balio izan digu 3 urteko ibilbidean irakasleen esku hartzea, talde pedagogikoaren esku hartzearen bilakaera ere ebaluatzeko. Eta gauza bitxi bat gertatu da gurean, funtsean azterketak tresna dira, eta eman dugun urrats horrek agerian ezarri diguna zer da, ikasleak lotu direla, baina baita irakasleak ere. Lotu direla programaketa gelaratzeari, eta lotu direla ikasleen emaitza hobetzeko dinamika horri. Eta horrek, horako lehia sortu da kolegio ezberdinen artean, eta ez ginuen hori helburu, baina ikusi dugu dinamika zinez interesgarria sortu dela, eta gurasoak ere lotu direla hortara,
Eta emaitza bat, jada, egungoan ikusten dugu ikasgeletan. Hizkuntzaren transmisioari dagokionez, programaketaren gelaratzeari dagokionez, baina baita ere ikasleek azterketa horri eman dioten tokiari dagokionez. Adibide bat emateko, bi ikaslek utxe egin zuten joan den urtean azterketa, ezin izan zuten bertaratu, eta beste batek azterketa utxe egin zuen, ez zuen gainditu, eta galdegin zuten ikasturte honetan, nahiz eta gehiago saskako zirkuituan ez izan, bestelako orientazio bat hartu, azterketa berriz pasatzea. Haientzat, garrantzitsua zelako, garrantzitsua bilakatu delako, bederen azterketa hori gainditzea edo gainditutzat jotzea. Hori izan da, lehen urratsa, brebetean B2 maila ebaluatzen dugu, hizkuntza gaitasunari dagokionez, eta hor, beraz, aurten hasi gira jauzia ematen lizeora. Beraz, duden ikasturterako finkatu dugu erronka, ez dakigu lortzerik izango dugun, baina hortaragoaz. Beraz, Euskal Basoa azterketa sortzen ari gara, hor maiatzaren 22an egingo dugu lehen froga, ikasle talde batek azterketa prestatuko du, eta helburua dugu, beraz, helduen urtean, helduen ikasturteko maiatzean, Euskal Basoa, gure froga proposatzea, hor berriz ere programa ebaluatuko dugu, programaren baitan transmititu zaizkien jakitateak, kulturaz, literaturaz, soziolinguistikaz, eta hizkuntza gaitasuna, zebat edo B2 maila ebaluatuko ditugu, eta ari gara azterketa hori zertifikatzailea izan dadin adostasunak eraikitzen. Helburua litzateke beraz, lizeoan Etxeparen terminalean baso urteara ongo diren ikasle guztiek pasa dezaten, horretaz multzoa 150 ikasleko izango da, eta erran bezala ikusiko dugu, lehen urtea izango da, lehen urtekoa, eta nahi genuke horrekin aurrera segitu. Beti ere, ariketa hauekin egiten ari garena zer da? Hizkuntzak euskarak ukan dezan gainerateko hizkuntza nagusien tokia, ezagutza, eta lortu duguna orain arte bederen brebetaren kasuan, eta basoarekin ere hortan arituko gara, basoko eta brebetako notan bada azken azterketa, baina badago ere kontrol jarraikia. Beraz, nota zehazteko unean, ez? Irizpide horiek finkatzen ditu Frantziako Hezkunde Nazionalak, beraz, azken nota horretan azterketa horiek sartuko dira ere. Brebetan sartu dira da, eta beraz, horrelako diploma baten validazioan hizkuntzak behar duen lekua izatea guretzat garrantzitsua da, erran bezala, bai talde pedagogikoaren aktibazioa sustatzen duelako, baita ere gurasoena eta baita ere ikasleena. Hortan gira, beraz, gauza asko dira eta saiatu naiz labur egiten. Justu aipatzeko egiten ari garen lanketa guzti hau, hizkuntza erdigunean ezarri programaren lanketa bat gu haurek egitea, ez da soilik hezkuntza proiektuari loturiko esku hartze bat. Gure ustez bestelako dimentsio badu, eta hori partekatzea ezinbestekoa da. Bigarrena, errandu dudan bezala, implikazioa guzti honetan beharrezkoa da, gure komunitatearen erpin guztiena, baina baita ere kanpoko eragileena, eta funtsean guk hor ikusten duguna da, bide honen helburua zein den, eta zertan aurrera egin behar dugun da, zentzua eman behar diogula euskarari, tokia eta bizia eman behar dizkegula, bestenaz, nekez egingo dugula aurrera ere gure ikasleekin. Eta hor hartu dut, esaldi hori, prentsan ikusi duzuen, eta hainbatean ere guretzat egin dugun lanaren emaitza gisa agertzen da, ikasleak momentu honetan, baso garaian diren ikasleak mobilizatzen ari dira azterketak euskaraz pasatzeko aukera ukan dezaten. Zerbait bitxia da ikasleak azterketak eskatzea, hortaratu gira, nahi dueran behintzat kontzientzian zerbait asmatu dugula ikasle horiekin, eta abiatuak dira dinamika batean, prentsaintzineko bat egin dute astelenean, 180 ikasle bildu dira, eta beren agiriaren bukaeran, aipatzen zuten bezala, euskara da bide bakarra. Uste dut ongi judikatzen duena, egiten ari garen lanketa hau saskaren baitan. Mila esker. Egoitz. Orain Josune gora,
orain zuen txanda da, abeitu? Badeko guia horre zerbait? Vale. Bueno, orain galdera erantzunen edo ekarpenen tartea da, beraz zuena da hitza. Bai komentatu, mikrofonoa beharrezkoa dela, ze grabatzen gabiz, eta beraz gero galderak eta erantzunak eta ekarpenak bai entzun daitezen. Bai? Beraz, bai, osuneri edo egoitzi edo. Bai? Hori pasatuko txue? Ados. Eskerrik asko. Egoitz, galdera zuretzeko. Atentzio emondo uste, ze nik beti Euskararen sorkuntza beti inoren eskuetan itxiten egon, ez da Euskal eragileen eskuetan. Eta nik ikasleak, ontzat emoten egon Euskal kultura jakinda, eta konsumidu egiten bada huriepe, ontzat ematen nuen. Baina harago, beste pausu bat emondo zu, ez da, eta eure pere bai Euskal sorkuntzan eragilek izeteko edo sortzeko bere bai euskal kultura. Eta hori ulertu badot, zelan gauzatu egiten da, ze, karo, egi esan, ikaslek eureke sorkuntzan eragile padirepe, hori baino barik ez dau. Eta zer egin dozue? Kontako zu mesedez? Borrandu dan bezala, gauza asko egiten ziren orain arte, eta hori guretzat bikaina da, funtsean, baina nahi izan diogu, eta hortan ari gara orain, zentzu bat eman nahi diogu egiten den horri. Egia da, Ipar Euskal Herriko errealitateak plazak eskaintzen dizkiola sorkuntzari. Aipatu ditut, divertimenduak Basen Nafarroan, maskaradak Siberoan, badira kabalgatak ere Lapurdi aldean, bada egiazko kultur dinamika bat, eta egia da, hori berariaz egin den zerbait da, urteetan ikastetxeratu dira ekimen horiek. Batez ere kolegioetan talizioan, adin batetik orako ikasleak baitira, baina nik ezagutunan ere lehen hezkuntzan, nire alabak Siberoan eskolatuak dira, eta ikasle taldeak, ikasleen garai hartan lehen maila bukaeran, proiektu bat egin behar zuten, eta erabaki zuten maskarada bat egitea. Hor, beren ingurunearen referentzia kultural nagusia baita. Beraz, hori egiten da. Guk dugun, eta ez da egiten den horrekiko kritika bat, edo bizi dugun errealitate horrekiko kritika bat, baina ikusten duguna da, hizkuntzaren bilakaera zein den aintzat hartuz, badela irrisku bat errealitate guzti horiek, kulturalak, interesgarriak direnak, folklorizatzeko. Orduan, beraz, gelaratu den hori, eta egin den hori, orain nahi dugu zentzu bat eman. Eta hortan ari gara, beraz, eta tailerrak proposatzen dira, bertso tailerrak proposatzen diren bezala, Euskal Herri guztian, antzerki gintza tailer bat bada Etxeparen, aste hontan gainera egin dute beren emanaldia, Etxepareko ikasleek, urte oso batez lantzen dute antzerki lan bat, Asut konpainiarekin, eta gero beraiek ematen dute. Eta egia da ez dugu komunikatzen egiten den hori, baina domaia da, biziki polita izan da emanaldia, ikasturte ondarrean eginen dute terminalekoek edo basoan direnek urteko emanaldia. Errealitate hori bada, eta guk hori nahi dugu balioan eman, baina nahi dugu josi, helburu jakin batzu zedarrituz, ikasleak ere jabetu daitezen, egiten duten horretan zertan ari diren. Eta hizkuntzak ze leku duen egiten duten horretan. Guretzat giltzarria da. Aipatu dudan atxikimendu hori lortze aldera ezinbestekoa da. Beraien errol aktiboaz jabetu daitezen eta plazak hartu ditzeten. Nik badekot galdera bat edo ez dakit hausnarketa bat, aber zuek zer pentsatzen duzuen hontaz. Hontan genbiltzala, pixkat honen antolakuntzan eta genbiltzala bilera batean batek komentatu zuen. Gure garaian, denek urtetzen ginen ikastolatik edo eskolatik euskal kantuak jakinda, euskal dantzak jakinda, bertso doinuak, ipuinak, idazleak, denok, ez bakarrik etxean euskaraz geneukanok,
zer gertatu da hor hezkuntza arautuaren barruan oinarri hori desagertzeko? Hori desagertu egin da. Eta gaur egun, esaten egia da, beste gizarte, zuk esan duzu ez, 21. mendean gaude, beste gizarte bat, egia da migrazio kopuru altua daukagula, baina orduan ere, nire ikastolan eta nire gelan Extremadurako familiak zeuden, pila bat, euskaraz etxean egiten ez zutenak, eta nire moduan irtetzen zirenak ikastolatik kultura motxila horrekin. Beraz, non gertatu da? Zaki, danontzako galdera da, Baina, non gertatu da eten hori hezkuntzaren barruan? Nire galdera, salat, ez daite. Igual horti bebai dago erantzuna. Ni abiatuko naiz. Nik ez dut gai horren inguruko ikerketarik egin, eta pixka bat kostatzen zait esatea, edo nahiagoko nuke horren azterketa bat egon izan balitz, eta horren gainean hitz egiteko aukera izango bagenu. Baina, hipotesiak botako ditut. Gero zuek nahi baldin badezue horren gainean erantzun, edo ereki genezake horren pentsamendua, baina uste dut kontuan hartu beharko gendukela enuntziatua batetik, ez? Gure garaian, gure garai horren irakurketa egite dagokigula lehenengo, ez? Eta gure garai horretan, euskal kantak, ipuinak eta bertsoak eta baita ere Euskal Herriko geografia eta bestelako elementuak jasotakoak eran ikasleok nolako testu inguruan kokatzen ginean batetik, bestetik hori jasotzen genuen ikasleok zein ikastetxetan kokatzen ginen, eta ikastetxeetako irakasleen ikaskuntza, ideologia, jakintza, irakasteko metodologiak eta maila batean ikastetxeek erdigunean zertzuten galdetu beharko geniokela gure buruari, ez? Eta hortik nola irakasten zen euskara eta euskal kultura, eta momentu honetan, 21. mendean gauden honetan, berdin, ez? Ereduan dauden ikastetxetan, irakasleen perfilak zein diran galdetu beharko genduka gure buruari, nolako irakasle ditugu, nolako irakasle horien, aurreritzi ideologia, jakintzak, non kokatzen diran, non kokatzen den ikastetxe hori eta ikastetxe horren ingurumaria hori, non kokatzen den ikastetxe horretako gurasoen, egoitzek aipatu du ze garrantzitsua den gurasok ere hor parte egotea eta hor implikatu egotea, nola kokatzen den hori guztia, uste dut marko soziologiko, kultural eta ideologikoa dela aldatu dena, batetik, eta horretan irakurketa egin beharko gendukela, eta ausartuko nitzake esatera garai hartan euskarak eta euskal kulturak erdigunean bazuela leku bat, eta momentu honetan euskarak agian izan dezakela, baina ez euskararen barnean dagoen lur eremu horre guztiak, kulturak. Eta nolabait ez ote diegun azalean dagoen hizkuntzari begiratu asko, eta euskara ikasi eta irakatsi, euskara ikasi eta euskaren baitan dagoen, eta bigarren mailako kultura hori dan, eta zapaldua dagoen, egoera minorizatuan dagoen hizkuntza horren kulturaz, ez ote diogun maila batean, behar besteko begiradarik eman eta denborarik eman horretan pentsatzeko. Beti ere momentu honetan kontuan hartuta euskal kultura kokatzen dela gainontzeko kultura horiekin elkarbizitzan eta harremanetan. Eta momentu honetan horri buruz galdera egin eta hori nola eraiki genezakeen dagokigula pentsatzea eta adostea. Ni ikasle izan naiz ikastolan bizi izan dut garai bat, ez dut iraganaren nostalgiarik aldarrikatuko hemen. Iduritzen zait, bat eskolak ez direla oasis bat, edo ez direla beren inguruneaz deskonektatuak diren inguruneak. Eta euskal jendarte aldatu da, eta erranezake 70, 80, 80 hamarkadan euskal pizkunde bat gertatu zela.
kantugintza, eta hor bazen dinamika bat, ez doka mairu, eta hor deneken badugu, eta bazen amets partekatu bat. Eta nago amets partekatu hori egun asko lausotu dela, eta berri bat sortzeko beharra baduela euskalgintzak, hezkuntzak, hizkuntzak eta kulturgintzak funtsean zentzu bat izan dezan irakaslentzat ere. Eta iduritzen zait, beraz, garai batean formatu eskolarako bide hartu zuten irakasle horiek ingurune horretan eman zituztela urratsak, eta ingurune horien ardatz ziren horiek barnean zituztela, eta horiek partekatu zituztela. Eta egun geroztik etorri diren belaunaldiek, eta ez dut hor guti esten belaunaldi horien ekarpena, baina agian harreman hori lausoagoa dutela. Hori alde batetik, eta gero aipatu dutune batean, guk bederen hortazo hartu gara, nahiz eta ez dugun ere azterketa sakonekorik egin, frantses estatuak inposatzen digun programa horren baitan gertatu diren aldaketek, gurean ere eragin dute funtsean, eta erran dezake, 1984an Frantziako estatuarekin elkarkidetza hitzarmena egin genuenaz geroztik bete behar batzu ere inposatu zaizkigu programari dagokionez. Lehenago askatasun gehiago genuen. Askatasun gehiago izateak emaiten zigun tartea, adibidez, beste gisa batez irakasteko eta bestelako euskarriak erabiliz. Eta errandudan bezala lehen programen bilakaerak, hori Europa mailako bilakaerak dira, baina kompetentzietara bideratze horrek irakasleen esku hartzeak asko lausotu du kontestuak beharrezkoa duen ustez lekua. Eta kontestuaz ari garenean, hori da, kantugintza, literatura, eta ez dut ere datu objektiborik da gehiago ikastolari garenean, irakasleekin formakuntzak prestatzen direnean, formakuntza beharrak zeintzuk direnean aztertzen dugunean hori agertzen da. Badugu ertxapen bat, programen ertxapena, eta ertxapen horretatik kanpo dugun askatasun hori nola baliatzen dugun bestelako horiek lantzeko nik uste dut badugula galdera bat erantzunik gabea mementoan. Bai, egunon, eskerrik asko bioi. Aipatu dituzuenetatik eta baina azkena komentatu duzuenekin, etortzen zait galdera edo kezka. Aipatu duzue, berezik egoitzek, aldatu dela ingurunea, lehen bazela amets bat, bazela konpartitzen zen, ez dakit, ideologia ditu daitekeen, baina bai, oinarri bat ikastetxetan, irakasle bakoitzarengan zer transmititu, zergatik, zertarako grina bat, eta horrek erdigune hartzen zuela, ezta? Josunek ere aipatu du ez, akaso erdiguneat bazegoen, ez, garai batean, hainbat ikastetxetan, zentzu bat ematen zion irakaskuntzan egiten zen lanari euskarak, kulturak, ilusio batekin egiten zen, eta abar, ez da. Eta kaso hori gaur egun zailagoa da, ingurune aldatu da, gauza asko aldatu dira, beste kultura eta hizkuntza gehiago ere baditugu, eta abar. Baina, aipatu duzuen, beharrezkoa den jauzi hori eta ikastetxeak berriz euskara eta kultura erdigunean jartze hori, ez ote dan nahi eta ez pasatzen irakaslearen gandik. Alegia, ikastetxean garbi dago, ikastetxea arnazgune funtzionala bihurtzea hori da gure egitekoa, ezta? Baina hori egiteko, batez ere ikasgelatik hasi behar da, eta ikasgelan irakasleak eraman behar du aldaketa, ez? Eta aipatu dezuen bezala, baldin badago ingurunea eta ingurunearekin batera profesionalak aldatu baldin badira, ez ote genuken hor ere indar berezia jarri behar. Ez ote den zaila irakasle batek ez baldin badu beregan ardaztuta euskara kultura ez baldin badu bizi, ez baldin badu amets ilusio hori nola ekarri aldaketa. Posible ote da bakarrik ikuspegi, esan dezagun tekniko, didaktiko,
batetik aldaketa euskara erdigunera ekartzea, ez dakit, ez ote genuken hori betik gora elikatzeko plan bat ere egin behar. Eta ez naiz bakarrik formazioaz ari, baina bai, nolabaiteko pizkundea aipatu duzu, pizkundea behar dugu ingurunea, baina pizkundea behar dugu ikastetxe bakoitzean ere ez. Eta pizkundea gaur egun, ez dut uste 21. mendean, zerutik etorriko zaigunik pizkundea. Goiti bera bezik eta beti gora eraiki beharko dugun zerbait, eta kaso galdera zera hori da, ez da, nola eraiki betik gora. Hizkuntza kudeatzailearen figura garrantzitsua izan daiteke, baina ez dakipanik figura bakar batek ere zenbaterainoko eragina izan dezakeen beti gorako hori elikatzeko. Orduan ere galdera eta kezka hortik. Bai, eroriko nahi zuztera. Bai, nik aipatu dut lehen, guk sinisten dugu komunitatearen zentzuan, eta komunitateari eman barzaizkio misioak. Guk badugu bat, eta hemen denek duguna dena pentsatzen dut, hizkuntzaren transmisioa, baina ez dadin izan zerbait lausoa, ez dadin izan zerbait mekanikoa, baizik eta zurmamitua izan dadin. Guk gure unitatea saska da, eta saskan hor lanketa berezi bat egiten ari gara, bederen balioetan eta azpimarra ezartzeko. Ikastolai itzuliz, bai, komunitatean, errandu da bezala, 3 erpin horien elkarrekintzaz jabetzea ezinbestekoa da, eta gero elkarrekintza hori elikatzea, eta hala ere iduritzen zait badela parte handi bat ez dagoena gure esku. Guk eragin dezakegu hortan, gure eremutik, baina nik uste dut hor euskal jendartearen baitan badela astinaldi baten beharra. Funtsean, euskal komunitatea biziko bada, euskal hiztun komunitatea biziko bada, zentzu bat eman beharko zaio. Gure gazteek bihar, hizkuntzarekiko duten harreman horretan ozka bat arago jauzia eman dezaten. Eta nik egun, alabaek 17 urte dute, senditzen dut zentzu bat ematen diotela, agian Ipar Euskal Herrian bizi dugun egoera komplexu hortatik abiatuz, anormalitate egoera batek kontzientzia pizten du, eta hor basoarekin ari dira, goitibera, eta mobilizatzen dira, eta baina tamalez beste herrialdetan ez dut senditzen alakorik. Orduan, nik hor ikusten dut korapiloa. Nola euskal komunitateak amets berri bat josten duen, hizkuntzari eta euskal kulturari leku bat emateko, baina nik hori esatea zarago ez nahiz ausartzen. Ez baitituzte gure ekarpena egin dezakegu hizkuntza komunitatetik. Galderak pausatuz eta beharra adieraziz, baina nire ustez hemen gauden guztiak eta gehiagok ere beharko dute horretan eragin. Uste dut, baditugula zumeak, baina ez dakit, agian uneak eta guneak falta dira, hori beste zerbait da. Ekarpen txiki bat ingo dut, nik uste dut ez naizela nor zuen etxean sartzeko, espiritua esatezun toki horretatik. Baina niri bereziki zel nola galdetu dezu ez, niz naiz nor esateko nola egin daiteken hori. Niri asko laguntzen dit irakaslei galdetzeak. Nik uste dut asko hurbildu argatzaizkiela irakaslei, klaustroei, eta badala gure ariketa handi bat ulertzea zer ari dan gertatzen ikastetxetan. Zein aurreritzi ditugun kulturai lotuta, ze amets ditugun, zein amets ez ditugun, ez? Ze hor uste dut galdera asko sortuko zaizkigula, ez? Askotan irudikatzen dut, horrelako galderak egiteko garaian, euskara eta euskal kultura ardaz duen irakasle bati begira ari gatzaizkiola. Eta momentu honetan aniztasuna oso handia da, ez? Eta hor topatu berritugula espazio eta une komunak. Aniztasun horretan komunitate euskaldunak eraiki genezaken hori zein izan daiteken topatzeko, ez? Hor uste dut lan handia daukagula klaustrotan lana egiteko, nola bizi dugu hau, nola ez dugu bizi, zein oztopo sortze zaizkigu, zein amets eta desira ditugu,
zer gertatzen da gurasoekin harremanetan, gizarteak zer esaten digu, edo ez digu zer esaten, ez? Uste galdera hori jarri berritugula mahai gainean, eta horretan ariketa oso emankorrak egin ditzakegula ikastetxetan horri buruz. Hizketan jarri, alkarri begiratu, eta espazio komun horiek topatzen. Eta uste nola hori hortik erantzuteko modua izan dezakegula, eta bereziki guk entzunez. Nik ere bat egiten dut, figura hori ez da izango bakar hori, ez, salbatzailea, baina uste figura horrek lagunduko dula erdigunean jartzen gaia, eta horren bidez jakiten ikastetxetan zer gogoetatzen den, ze karpen egiten diren, nola hoiei, nola erantzuten dien. Hori batet ikastetxei begira. Eta gero nik bat egiten dut egoitzek esandako horretatik, askotan ikastetxeari eskatzen zaio gizarteak egiten ez duena. Eta nik uste dut badagokigula komunitate modura gizarteari esatea zuen lan ere bada sortzaileena, bada erakundena, bada euskalgintzarena, bada eta horrek ekarpena egitea, barkatu. Eta ekarpena hortik eginda testuinguru eraikitzailea sortzea, ez? Uste dut oraindik testuinguru emankor hori osatzeko daukagula, eta amets horrek zein izan behar duen, enuntziatu horrek edo enuntziatu plural horiek zein izan behar duten osatzeko daukagula, eta nola horren erantzuna hor topatuko genukela. Bueno, beraz, orain urte batzuk hausnarketa eta lanketarako urteak beraz, ahalik eta arinen, izan daitezela, aldaketak etor daitezen. Bueno, besterik ez bada, kafetxo bat hartzeko tarte hartuko dugu, eta 11 aterritan elkar ikusiko dugu. Eskerrik asko, Josun eta Egoitz. Bigarren zati honetan, jardunaldi honen bigarren zatian, denbora pixkat joan zaigu. Nire ezkerrean ditut Miren Oteiza, Miren Basurto, Carmele Perez eta Letizia Garzia. Eta lehen biak bigarren hezkuntzako irakasleak dira, eta Udako Euskal Unibertsitateko ikasgela kulturaz blaitu proiektuko kideak baita ere, eta Carmele eta Leti UESiko lankideak. Eta bakoitzak hitz egingo du, nik egingo dizkiet galderak egin dituzten proiektuei buruz. Lehen galdera, bazuentzat, Miren, aurkeztuko diguzue pixka bat ikasgela kulturaz blaitu ikastaroa. Hori eskaini eta eman duzue, Udako Euskal Unibertsitatearen bidez, eta beste horregatik gonbidatu zaituztegu gaur mainguru honetara. Ikastaroak erakutsitakoen eta bertatik ateratako ondorien berri emanen diguzuela iragarri dugu. Eta, hasteko, zer da ikasgela kulturaz blaitu proiektu hori? Ikasgela kulturaz blaitu. Miren, barkatu, Lehenik eta ben, mila esker, hau da, gonbidatzeagatik. Bai. Eta, ez? Gero zuaztu egin zaigu. Mila esker gonbidatzeagatik, eta gure lanaren berri, eta gure esperientziaren berri, emateko tartetxo hau eskaintzeagatik, bai? Orain bai. Ikasgela kulturaz blaitu, bai? Ez, eta agian erantziko dugu, gu nolabait Nafarroatik gatozela, bai? Nafarroatik gatoz, eta ez gatoz erakunde jakin baten izenean. Egia da, ikastaroa UEurekin eman dugula, baina, Miren eta Mirenen izenean gatoz nolabait, geuke sortutako ikastaroa da, pixka bat, euskal kulturaren gaia ikastetxetan plazaratu nahi genuelako, edo mai gainean jarri nahi genuelako. Orduan, lehen esaten hasi naizena, eta horre diapositiban ikusiko duzue, ez dakit ikusiko duzuen,
Hori da, bai? 10 orduko ikastaroa da, bai? Orduan pilulatxo bat besterik gabe, bai? Eta hezkuntzan eragitea helburu duena. Asmoa, oso xumea, kontzientzia piztea eta ikasgelan eragitea, ezta? Lantzen diren gaiak edo, kultur transmisioa, kasu honetan euskal kulturaren transmisioa hezkuntzan, gure ustez gaur egun hezkuntza arautuak ez duelako bermatzen euskal kulturaren transmisioa, eta bestetik ikasleen sormena lantzea edo, bai? Iruditzen zaigulako ikastetxea horretarako toki ezin hobea edo erabat egokia delako, ezta? Denok dugun ahalmena da sormena eta gainera trebatu eta garatu daitekena. Eta, azken batean zer bilatzen dugu hezkuntzan edo hezkuntza arautuan edo, ezta? Bilatzen dugu eskolaldiaren amaieran, ikasleak hiztun osoak lortu nahi ditugu, hori lehen aipatu da, ezta? Hiztun osoak lortu nahi ditugu eta gure ustez, hiztun osoak lortzeko kultura ezinbestekoa da. Eta orduan, uste dugu ikasleak euskal kulturaren ezagutzaile, erabiltzaile, sortzaile eta zergatik ez transmisore ere izan daitezkela, ezta? Orduan, hiztun osoak, hiztun aktiboak, ezta? Orduan, uste dute oso argi dagoela ikasleen hizkuntza gaitasuna handitu nahi dugula irakaskuntzan edo, ezta? Hezkuntzan, barkatu. Eta, baina horrekin batera beste eduki batzuk ere transmititu behar ditugu eta gure ustez eduki horietako bat euskal kultura da, ezta? Hori, ikasleek euskal kulturaren oinarriak ezagutu behar dituzte, eta guretzat bikote hori kultura eta hizkuntza bana ezina da. Orduan, baten alde egiten dugun lanak, bestean eragina dauka, inpaktua dauka, zalantzari gabe, ezta? Eta, esan dugu transmisioa eta sormena biak, ez? Orduan, hemen aipatu nahi dizkizuet, bi alditan eman dugu ikastaro hau, joan den udazkenean eman genuen, eta orain udaberrian eman dugu, eta, izan genuen ikasle bat, Aritz Ibañez, kultureragilea, ezaguna da, dantzaria eta ez, eta berak esaten zuen, sarri kulturaren esparru bakar eta txiki bati bakarrik erreparatzen diogu, kontsumitzeko kulturari. Eta egia da, berak esaten zuela, iaia tripako mina ematen ziola, nolabait kultura eta kontsumoa hitzak lotzeak, ezta? Uste dut, euskarak ez dituela kontsumitzaileak behar dituela arizaleak, bai? Kultura amaterrean, euskaraz ariko diren gazteak. Horrek askoz lotura sendoagoak albidetuko lituzke hizkuntzarekin eta kulturarekin berarekin. Eta orduan, erabat ados gaude berarekin, ezta? Orduan, eta agian izenburua bera, ez? Ikasgela kulturaz blaitu izena jarri genion, ikasgelaetan eragiteko, bai? Guk lehendabizi buruan genituenak lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzako ikasgelak ziren, baina gero ikusi dugu kezka hori esate baterako helduen euskalduntzean ere badagoela. Eta orduan, helduen euskalduntzeko ere, euskaltegietako irakasle batzuek ere eman dute izena. Kulturaz blaitu, eta hor jarri dugu ur parrastada bat, ez? Orduan, ur parrastada horrekin, ikasgela busti, ez? Busti erabat parrastada batekin bustitza baino egia da, gehiago ikusten dugula agian, poliki-poliki, zirimiriak, ezta? Bustitzen duenean bezala, ezta? Eta, ikasgela, eta agian ez ikasgela bakarrik baizik eta ikastetxe osoa, ez? Orduan, hemen, Josuneri entzun dioguna entzun da, eta ikastetxe osoa. Gukala ere, irakasleek banaka izena emandako ikastaroa da, ezta? Helburuak, nire behatzarekin ez du funtzionatzen, bai? Ez du horrera egiten. Oain bai. Ez, oain pasatu nahi ez gehiagin, bai? Helburuak, 3 urrengoa biretu, bai? Helburuak
Hortxe. Hori da. Hor, 3 helburu edo jarri ezkizuegu, ez da, lehendabizikoa, irakasleak egoeraren larritasunaz jabetzea, orduan, azken urteotako inkestek komunikabideek adituek diotenez, etena gertatu da euskal kulturaren transmisioan, gizartean oro har gertatu da, eta gizartean gertatu den bezala, ikastetxetan ere bai, ez, hezkuntza arautuan ere bai. Hori agian, hemen gaudenok hori badakigu, baina, ez dakite, hemen aipatuko ditugun gauza asko, irutuko zaizkizue, evidenteak direla, baina evidenteak dira agian batzuentzat, baina ez irakasle guztientzat, ezta? Transmisio falta egonda, agian transmisio falta horregatik edo baino gehiago, eta beste hainbat faktorerengatik, ikasleen artean ez ezagutza handia dago euskal kulturari dagokionez, ez ezagutzaz gain nolabait distantzia eta indiferentzia ere erakusten dute ikasle batzuek, ezta? Are gehiago batzuek indiferentziatik haratago gutxiespenare bai, ez, euskalden guzti horrekiko, ezta, aurre iritziekin jarraitzen dugu, eta, pixkat konplexutik edo, ez, bizitzen dute zenbaitek euskal kulturarena. Gero, inoiz baino, aniztasuna handiagoa dago kultur sorkuntzan, disiplina guztietan, baina hori ez da ailegatzen ikasleen gana, eta, gizartearen parte handi baten gana ez da ailegatzen, ez da. Orduan, horretaz pixka bat jabetzea, ez da, egoera horretaz. Bigarren zera, helburu moduan edozein irakasgai irakasten dutela ere, nolabait irakasle guztiok garela kultura eragile, ez da? Iratxe Retolazak dio, konturatu ala ez konturatu, ohartu ala ez ohartu, denok garela kultura eragile, ez da? Eta, edozein ariketa, edozein jarduera, edozein azalpen prestatzen dugunean, ohartuta edo oharkabean, kokatzen gara marko jakin batean, ez da? Eta, ohartu beharko genuke, nolabait, dena egin daitekela euskaratik, euskal komunitatetik, euskal herritik begiratuta, ezta? Orduan, begirada hori izatea nahiko genuke, ezta? Eta ohartzea, azken batean, irakasle guztiok garela nolabait kultur transmisore. Eta Iratxek dioen bezala, baita asteburuan zer egin dugun kontatzen dugunean ere, ezta? Hor ikasleak ohartzen dira benetan euskal kulturaren munduan murgilduta gauden edo beste kultura batean murgilduta gauden, ezta? Orduan hori transmititzen diegu ikaslei, bai? Eta gero, nolabait, horrekin guztiarekin ikastaroaren 3. helburura edo iritsiko gara, bai? Eta orduan nahi duguna da, irakaslek hausnartzea, nork bere arlotik, bai? Zer egin dezaken edo nola txerta dezaken euskal kultura bere eguneroko jardun horretan, ezta? Eta horrela ikasleengan eragin. Ezta? Ikusten dugu gainera disiplina guztietako irakasleen eginkizuna dela nolabait esateko, eta ez esate baterako askotan gertatzen den moduan euskara irakaslearena, ezta? Orduan, ikusten dugu horretarako pixka bat begirada aldatu beharra dagoela edo nolabait lehen feminismoarekin esaten genuenean bezala betaurreko moreak jantzita, hemen euskal kulturaren betaurrekoak jantzita edo, ezta? Eta, pixka bat, asmo horiekin diseinatu dugu ikasgela kulturaz blaitu, 10 orduko pilulatxo bat esan bezala, besterik ez da, baina nahi duguna da horrekin, sensibilizaziorako abia puntu bat izan dadina, ezta? Denok irakasle guztiok ikasi dugu unibertsitatean, baina gehien hoi ez digute euskal kultura irakatsi eta ez dakigu nola eragin alor horretan edo, bai? Bai, pasan. Zer egiten dugu, ez? Ikastaroan zer egiten dugu? Gogo eta osnarketa egiten dugu, bai? Euskara lehendabizikoa, hori euskara ez dela hizkuntza akademikoa bakarrik, baizik eta euskal kulturaren ardatza ere badela, ezta? Eta, ezinbestekoa da horretaz jabetzea,
Eta lehen esan bezala, gure ustez, bikote bana ezina da, hizkuntza eta kultura, hizkuntzak kultura elikatzen du, eta kulturak hizkuntza elikatzen du, ezta? Horretaz gain, egoeraren larritasuna, ikusi dugu nolabait egoera larria dela transmisioari dagokionez edo, gaina esango dugu, igual bai euskararen transmisioari dagokionez, bai kulturaren transmisioari dagokionez, eta guk argi dugu, eskola izan daitekela edo izan behar duela transmisioan eragiteko edo laguntzeko tokia, Bada beste larrintasun bat ere, horrela esan baldin badaiteke, eta orain arte aipatu ez duguna, baina agian mahai gainean jarri nahi duguna, eta hori da, irakasle askok duten gaitasun komunikatiboa, ezta? Agian erdaraz, euskaraz baino hobeto moldatzen direla, edo euskaraz ez dutela agian lanbide honek eskatzen duen adinako gaitasun komunikatiborik, ezta? Eta horre desoreka bat edo sortzen dela, ezta? Eta orduan hori lortu nahi dugu, uztartu nahi dugu beste kontu honekin, ezta? Zen nolako profila izan behar du irakasle batek, ezta? Orduan, aipatu dugu nolabait gaitasun komunikatibo ona izan behar duela, gaitasun komunikatibo ona bai idatziz, bai ahoz, eta horretaz gain, kulturaren transmisioaz ari gara, eta kulturaren transmisioa egiteko ezinbestekoa da kultura ezagutzea, ezta? Orduan, horretan ere gabeziak eta hutsuneak daude, eta alde batetik hori ez da harritzekoa, azken batean, irakasle askok ere, bizi izan dutelako, bizi izan dugulako, aipatu dugun eten hori, ezta? Eten horren biktima edo, nolabait esateko direlako, ezta? Horri begiratzen baldin badiozue, diapositibari begiratzen baldin badiozue, eten puntuekin bukatu dugu gogoetari buruzkoa, baina igual erantzi nahiko nuke, tradizioaz ere hitz egiten dugula, ikastaroan, jakina azken batean, transmisioari ez du lotutako kontzeptua da tradizioa, orduan zer da tradizioa, tradizioa eguneratzea tradizioa da, euskal tradizioa malguak, zurrunak, pizkate gogo eta egiteko, ezta? Eta gero hori sorkuntzarekin lotzen dugu, Orduan, nolabait tradizioa ezagutu, tradizioa edo, kultur erreferenteak ezagutu, bai sortzaileak, bai lanak, eta gero hortik nahi duguna edo iruditzen zaigu bidea dela sorkuntzara jauzi egitea, ezta? Ikasleek ezagutu dezatela euskal kultura, eta gero kultura hori nolabait erabili dezatela. Ez da bila izan kontsumitzea bakarrik edo jasotzea bakarrik, baizik eta hori nolabait erabili dezatela, sortzeko, haiek ere sortzeko, ez da? Eta sortze hori garrantzitsua da, azken batean, kulturaren parte sentitzeko modu bat delako, euskal komunitatearen parte sentitzeko modu bat delako, ezta? Eta, sormen prozesuaz ere aritzen gara pixka bat. Dena, imaginatu ez da udana modu xumean, azken batean 10 ordu direlako, baina sentsibilizaziorako pentsatua dago, ezta? Gero, kultur transmisiorako material batzuk edo partekatzen ditugu, parte hartzaileek, ikastaroan parte hartzen dutenek ezagutzen dituztenak, eta gero, horietaz guk beste batzuk aipatzen ditugu, ezta? Eta gero, horrekin guztiarekin, ikastaroaren amaieran parte hartzaileek egin behar dute, ikasgelara eramateko moduko material bat sortu, Eta material horrek, nolabait euskal kulturako elementu bat edo izan behar du ardatz hori transmititzeko, eta horretaz gain gainera idealena da aukera ematea ikasleen sormena lantzeko edo, ezta? Orduan, nola dago, ez dakite boraz nola gabiltzan? Ari da demora aukera joaten. Horregatik. Bien artean 15 minutu. Ja, ikastaroa online da erabat, eta bi parte ditu, erabat online. Lehendabizikoa formatiboa, zati formatiboa edo dauka, eta hori, ez da inora bertaratu behar, baina online egiten da saio sinkronoetan, bi saio sinkronotan, eta gero gainerakoa Moodle plataforman, nolabait parte hartzaileek egin beharreko zereginak edo, ezta?
Zergin batzuk aipatuko ditut hemen, bai, batzuk etxean nork bere ritmoan egitekoak dira, eta beste batzuk berriz, horre saio sinkrono horietan egitekoak edo, ezta. Hasieran inkesta bat bete behar dute, eta inkesta hori da pixka bat haien egunerokoaren argazki bat egiteko, ezta. Haiek euren errealitatea nola ikusten duten, eta orduan, zure iritziz, adibidez, zure ikasle kontsumitzen dute euskal kulturarik, zer dute gustuko. Kontsumitzen dute erdal kulturarik, zer dute gustuko. Ikaslek ze iritzi dute euskal kulturarekiko eta euskal sorkuntzarekiko. Interesgarria iruditzen zaia, aberasgarria, erakargarria, olako galderak, ez? Orduan, pixka bat bakoitzak bere argazki egiten du, gero horrekin argazki horrela kolektibo bat egiten dugu nolabait esateko, eta gero beste bi panorama edo ateratzen ditugu, ezta? Nolabait esateko, beste bi argazki. Bata, horre diapositiban jarri dizuegu, Rosa Ramos, soziolinguistikan aditua da, oso proiektu interesgarriak egiten ari da, eta proiektu horietako bat igoa da, bai? Igoa izenekoa, irakasle gaien, ohartze eta alduntze soziolinguistikoa. Eta hori lotuta dago nolabait, irakasle gai horiek gero irakasle direnean edo izan beharreko profilarekin. Eta, lehen aipatu ditudanak, ez? Pizka bat gaitasun komunikatibo ona, euskal kulturaren ezagutza, eta horretaz aparte, aipatzen du, nolabait soziolinguistika aldetik edo, zera ez, aldundu behar direla edo, ezta? Eta gero beste argazki bat egiten duguna da, komunikabidek erakutsitako argazkia, ezta? Orduan, azken aldi honetan komunikabidek eta zer diote euskal kulturaren transmisioari buruz. Orduan, pizka bat horrekin beste argazki bat egiten dugu. Eta horrekin, egoeraz jabetzen dira, eta gero gogoeta bat egitea eskatzen diegu, ezta? Non gaude, non egongo gara horrela segiz gero, eta non egon nahi dugu. Eta hori, Jon Sarasua ikusten dut, Jon Sarasuaren bideo batean oinarritutakoa da, ezta? Hori hartzen du abiapuntutzat, eta, gogoeta egin behar dute, badaki, oain, diagnostikoa momentu honetan, non gaude, ezta? Hemendiko 30 urtera, non egongo gara horrela jarraitzen baldin badugu. Eta, erreakzionatzen baldin badugu momentu honetan, non egon gaitezke, nora iritsi nahi dugu, ezta? Pizka bat, horren inguruan gogoeta egin dezatela. Gero, beste zera bat, zeregin bat da kioskoa, eta hor, kioskoa deitzen dugu, azken batean imaginatu genuen, egunkariak eta aldizkariak eta saltzen dituzten kiosko bat, haiek ezagutzen dituzten transmisiorako egokiak diren materialak edo horre partekatzen dituzte, Padlet batean, eta, ezagutzen dituzten horiek, eta ze mailatarako, zer transmititzeko, ze irakasgaitarako, eta ezta? Gero, beste puntu garrantzitsu bat da, bertakoa sustatu nahi dugula, ezta? Bertakoa sustatu eta horre bi zeregin ditugu, Euskal Agenda Kulturala deitutakoa, eta bertako sortzaileen katalogoa, ezta? Orduan, hauek ikasleekin egiteko zereginak dira. Nahi dugu ikasleekin egitea, azken batean ikasleak ere horretan murgiltzea nahi dugulako, ezta? Eta hori, bertakoari esaten dugunean, ari gara esaten, herrikoari, auzokoari, eskualdekoari, ezta? Pizka bat, eta, uste dut, ariketa hauek balio dutela bai ikasleak pizka bat sartzeko, bertakotasun horretan, ezta, eta komunitatearen parte edo sentitzeko, eta baita batzuetan irakasleak ere, ze badakigu ikastetxetan batzuetan ze joan etorria egoten den, eta orduan, irakaslea berria baldin bada hor, ikastetxe horretan edo, badu aukera hor sartzeko, ezta. Eta azkenik, honekin guztiarekin azken produktu bat egin behar dute, azken produktu bat, nolabait ikastaroan zehar landutako edukiak edo martxan jartzeko, eta lehen esan bezala, nolabait nahi duguna da, ikasgelara eramateko moduko zerbait izatea, kulturaren transmisioa egiten duena, euskal kulturaren transmisioa egiten duena, eta gainera ikasleen sormena edo sustatuko duena, edo sustalezakena bintzat, Eta azken produktu hauek dira taller bat edo proposamen didaktiko bat, Oda, esaten dugu azken produktua, baina bada proposamen didaktiko bat edo, Eta, hori da gutxi gora bera,
Baina noski, hau ez da zuen lehen proiektua, lehendik ere ibilizarete beste zer batzutan, eta ongi ulertu baldin badut, lehenago beste ikastaro bat ematen zenuten, sormen digitala izenekoa. Bai, hori da. Hau izan da, orain aurkeztu duzuena, sormen digitalaren jarraipena edo garapena edo nolabait, azaldu pixka, ze izan zen sormen digitala eta hortik zehatera duzuen. Bai, esan dezakegu, ikasgela kulturaz plaitu ikastaroaren hasia edo mamia edo dena hor dagoela sormen digitalean, ezta? Sormen digitala garai batean hasi ginen egitasmo bazan, gero ja murriztu zan eta irakasgaia, moduan bakarrik baino gelditu zan, eta hortxe estekan sartzen baldin bazarete, esteka horretan sartzen baldin bazarete, hor sorme digitalaren inguruan dagoen materiala ikus dezakezue. Bueno, edo bestela aurrera eginen dugu, esan nahi dut gero aukera duze hor. Material hori eibezetaren webgunean dago, eta Googleen zuzenean sartzen baldin bazarete edo paratzen baldin baduzu eibez eta sormen digitala, kostatuko zaizue sartzea, oda, bilatu, eta hortxe egonen da materiala. Eta, hoxe, esan bezala, sormen digitala, DBH-erako prestatu genuen irakasgai hau, eta DBH-ko maila guztietarako, ez da? Hau da, bazen bada materiala, bai? Eta berez, hautazko irakasgaia da, hau da, zuzendaritza taldeak edo lekua egin zuen, hortan ikastetxeko programazio horietan edo plangintza horretan, eta sartu zuten sormen digitala irakasgaia. Hainbat ikastetxetan proiektuka edo landu zuten, bai? Baina berez, irakasgaia da eta hautazko irakasgai moduan diseinatua dago, bai? Oazen aurrera, bai? Irakasgai honetan, bilatzen duguna da, alde batetik disiplina artekotasuna, bai? Guk bost irakasgai edo aurre ikusten ditugu, euskara eta literatura, plastika, musika, aztuko dut baten bat, musika eta gorputz heziketa, bai? Bale? Eta irakasgai honek bi helburu ditu. Alde batetik, euskal kulturaren transmisioa lantzea, ikaslei euskal kultura hurbiltzea, ezagutaraztea, hau da, ikaslek ezagut dezaten zera euskal kultura, bizi, irauli, eraldatu, egin, hau da, ezagutu horretatik, abiatzea, eske mikrofonoa dut, hoxe, bale? Eta gero, urrengo helburua da, irudimena eta sorkuntza lantzea, ezta? Ez dut esan, bai, aztu zaite esatea, 2008an hasi ginen, orduan Alberto Barandiaranekin hau lantzen. Orduan Alberto Barandiaran Nafarroako Hezkuntza Departamentuaren teknikari lanetan ari zen, eta orduan arek bota zuen harria, eta guk oso gustora hartu genuen, eta hortik abiatu. Diot, zeren gero sostengoa zitzeinen dugu, eta importantea da, oda, ja, goititik edo, heldu zitzaigun nolabait ere, posuixe laguntza edo eskaera, ezta? Eta gero, asmoa, ezta? Zera, sormen digitalak duen asmoa, hor paratzen dugun bezala, da euskal kulturatik abiatzea, ikaslek sormena landu dezaten, bai? Horrela labur bilduta, bai? Esan dezakegu. Guretako tradizioa euskal ondareak pisu handia du, bai? Eta ikasleek, bai, gazteek, errealitate horrekin, esan dudan bezala, esperimentatu, bizi, sentitu, eta ondoren jorratu, irauli, eta alda dezatela, ezta? Hau guztia nola gauzatzen dugun, bai, pasa, favorez? Egin dutita. Nola gauzatuko dugu, ez, miren. Ja, lautailer. Bale, itxoin. Hoxe. Nola gauzatzen dugu hau guztia edo, bai? Berariaz, prestatu genituen lau tailer. Lau tailer edo proposamen didaktiko potolok, bai? Eta lau multzotan edo lau lenguaietan sailkatu ditugu. Itxoin, ari naiz.
Tailer bakoitzak baditu adierazpide artistiko batzuk. Eta ikasleen aniztasunaren kontuan hartuta, bai, salkatu ditugu tailerrak 4 multzo edo 4 lengua joietan. Eta orduan, hor ikusiko dituzten adierazpide artistikoak, badira hitzen bidez adieraztekoak, irudien bidez, gorputzaren bidez eta musikaren bidez, bai? Eta hemen ere, sormen digitalean, azken produktu bat sortu behar zuten, eta hori zen aldizkari digitala, bai? Guk deitu genuen zut izeneko aldizkari bada, hola mugikorrean, telefonoan ikusteko, eta vertikalean. Eta hor, zer paratu edo zer sartu egin martzuten? Ikasturtean zehar, egindako, sortutako lanak hor paratu. Ere, ez dut esan, egitasmo honetan, irakasgaian, sortzaileak joaten ziren, 5 sortzaile izaten genituen. Hau da, Oskar Alegria, Jon Celestino, Ines Osinaga, Leire Urbeltz eta Oier Zúñiga, ezta? Bai? Eta oso motibagarriak ziren, bizita horiek, eta hauek izaten ziren inspirazio iturri, eta ikasleek batzuetan kopiatu egiten zuten, sortzaileek proposatutakoa, edo erabat aldatu, edo, bai, kontua da, eta guk asmoa genuen, iturri pila bat eman, hau da, badakigu artistek iturritatik jotzen dutela, edaten dutela, eta orduan gure asmoa bazen, bai ikasgela kulturaz blaitu, bai sormen digitalean, iturri pila bat ematea, erreferenteak ematea, bai? Hoiek ezagutzeko, bertako agendan edo agenda olako hortan ere ezagun dezaten ere zer egiten ari den, zer egosten ari den herrian, auzoan, hirian, eta hor parte hartu eta sortu, eta ez dakit orain korrika eta presakan liatzen ari naiz, bai? Vale? Eta bueno, hemen ekarri ditugu bi adibide, bai, ez dugu astirik hor ikusteko, bi urdana ikastetxeko zera aldizkari bada, aldizkari digital bat, hortaz gure sormin digitala, bai, sortu, eta gero mutiko hori Klifa mobil horrena da Alaitz institutokoa, bai. Hauek nahiko zarrak dira, baina webgunean begiratzen baldin baduzu ezin dituzue berriak ikusi, nola baitere, sarbidea edo, mugatu dutelako edo, bai, jarri zuten, aitzakia edo eman zuten arrazoia izan zen, nolabait ikasleen pribatutasuna mantendu behar dela, eta orduan, bakarrik ikus daitezke Nafarroako, Hezkuntza Departamentuaren domeinuaren barnean, eta hori ikastetxean baldin bazaude, ikastetxetik kanpo ezin dira ikusi gainera, bai. Egia esan, hasieran oso biribila zen, nolabait, partekatze horrek ere, aldizkaria sortzea bera ja motibagarria da, baina gainera partekatzea hori gaztetxoentzat oso motibagarria da, bai, horri ikusten zutelako nolabait, bada, zuk egin duzun hori, batzuk lotxatu egiten dira, hori ere egia da, baina, haien moduko beste batzuk ikusiko dutela jakite hori, askorentzat motibagarria zen, nolabait proiektzio hori edukitzea edo. Bai. Eta egia da, hortaz konturatu ginen, nola emozionatzen ziren ikasleak horrekin, nola bizi zuten, hau da, ikasleen autoestimoa ere nola igotzen zen, ikasle, esan dezagun, kaskar batzuen edo justu xamar dabilen ikasle batzuen ere egoera aldatzen zala, eta oso polita izan zen, gero, jaso genituen balorazio horietan, hau guztia ikustea. Ikusten naizete oso gainetik ari garela hoxe, baina, Eta gero, balorazio horietan ere irakasle batek, Izaskun Etxeberriak, ezta? Pasa zizkigun hauek, ikusteko ere, hemendik ez dut irakurtzen, bai? Ikusteko ere ikasleek, hau da, nola aldatu zuten ikuspegia. Hau da, ikasturte osoan sormen digitala landu ondoren, ikasleen ikuspegia begirada aldatu zen, ezta? Lehen pentsatzen nuen, batek dio, lehen pentsatzen nuen euskal kultura, euskal dantzak zirela, txapelak eramatea zela. Orain badakit hori bakarrik ez dela esaterako. Argazkilaritza ere dago,
zinema, euskal musika, euskal kultura nahi dena aurki daitekela. Oda, ikasle baten balorazioa. Beste behi ikasle batek, hola ez dio, bai? Ez dela soilik kultura simple bat, izan ere sentimendu bat da eta pensatzeko forma bat. Eta beste ikasle batek, hirugarren batek, zioen, ez dela bakarrik istorioak eta mitoak, askoz gehiago dela. Orain dakit, zer ohitura ditugun gure gastronomia eta euskaldunen historiak eta kontakizunak eta euskal kultura askoz gehiago dela, bai? Orduan, ikusi genuen, hau ateratzeko pentsamendu rutina bat egin genuen, lehen pentsatzen nuen, orain pentsatzen dute rutina, pentsamendu rutina horretan, eta hauek dira ateratako, iritzietako batzuk. Eta labur-labur ere bada ere, guretako izgakoa bada sormena eta pixka bat honen izenburuari ere, topaketaren izenburu bati helduta, guretako bada hitzklabe bat eta da sormena, bai? Sormena gure egunerokoan erabiltzen dugu, matematikako buruketa bat egiteko, edo kotxea hautsi baldin bada zeo zer egiteko, hau da, sormena beharrezkoa dugu. Baina hemen ari gara sormen artistikoaz, bai? Artearekin zerikusia duna. Eta ikusi dugu, osoixe, haiek ikasleak sortzen eta ezagutzen hau guztia, oso motibagarria zala. Eta gero ere ez dut komentatu, lautak gerrez hauen gaiz gain, gero sortu genuen postailerra. Eta postailerra hori bada ere erabilera, euskararen erabilera sustatzeko. Hau da, zuk zure lana sortu duzu, prestatu duzu, eta orain bestei azaldu behar diezu egin duzuna. Eta horretarako euskara behar duzu, hau da, kompetentzia linguistikoa beharrezkoa duzu. Eta jaztu guaztirik, bai? Nahi genuen poema hau kontatu, bai, ikusteko nola begirada aldatuta, nola alda daitekeen gauza, nola aldatzen aldire, eta ez dakit astea dugun hori irakurtzeko. Oso polita da, ziurtatzen dizuete. Bai? Bai, eman dizue. Bueno, kitan, Zuk eman dizu denbora. Bai. Oso zaila da, eta ezi ezadazu esan lor daiteke. Zeren eta egunaren amaieran gorroto dut egindako saiakera pila. Eta ez dut neure burua engainatuko esanez. Saiatuz, hobetu eta lor daitekela. Hortaz, seguro izan gogoratuko dudala. Ez duela berriz saiatzea merezi, eta zuk esandako ezerk ez dit sinetxaraziko saiatzea merezi duela. Zeren eta badakit ez dudala inoz lortuko, eta ez dut sinisten saiatuz lor daitekela. Zeren eta erronkaren aurrean pentsatzen dut. Esaten duten bezain zaila da. Orduan, orain... Poema honek badu bigarren irakurketa bat. Normalean goiti bere irakurtzen dugu, hau beti gora irakurri daiteke, bai? Eta orduan beti gora irakurrita, bai? Esaten duten bezain zaila da, zeren eta erronkaren aurrean pentsatzen dut, saiatuz lor daitekeela. Eta ez dut sinesten, ez dudala inoiz lortuko, zeren eta badakit saiatzea merezi duela. Eta zuk esandako ezerk ez dit sinetxaraziko, ez duela berriz saiatzea merezi. Hortaz, seguru izan, gogoratuko dudala, saiatuz hobetu eta lor daitekeela. Eta ez dut neure burua engainatuko esanez, gorroto dut egindako saiakera pila, zeren eta egunaren amaieran lor daiteke. Eta ez iezadazu esan oso zaila da. Bai? Orduan, itxaropen pizka batekin bukatzeko. Hore da. Eta hortaz, sormenaren miraria, bai? Mila esker. Bai, barkatu. Miren, ez, denbora kudeatzea beti badakigu gauza. Bai. Zaila dela. Pentsatu genuen aipatzea ere, zergatik ez duen segitu sormen digitalak, ejango dugu, diru laguntzak kendu zizkizue dela. Ez da bakarrik diru laguntza. Baina ez du gazterik hortaz garatzeko, baina behintzat, nonbait moztu dela alako ekimen interesgarria eta pena dela. Sostengua kendu zitzaion horrela utziko dugu eta tenpuntuak. Karmel eta Letiri utziko diet hitza orain, uezin landu duten beste proiektu bat aipatzeko. Hasteko, ze toki du kulturak ikasleen profilaren garapenean? Kontatuko dugun honetan, oinarrian badago aspaldi egiten hasi ginen gogoeta bat, ezta? Hizkuntza proiektuetan ari ginen, nondik abiatzen da gogoeta hori. Eta guk gogoeta hori beti
abiatu dugu ikasleen profilaren definiziotik. Bai? Kontua da, pixka bat pentsatzea, ikasleen irtera profilan zer dan lortu nahi dugula ikasleekin, ezta? Ze ezaugarri nahi dugu ikasleek eukidezaten eskolaldia amaitzen dutenean. Ze gaitasun eta ze trebetasun izan ditzaten nahi dugu, ezta? Eta hizkuntzekiko eta bereziki euskararekiko ze atxikimendu eta ze lotura sentitzea nahi dugu, bai? Hori da abia puntua. Horretarako ze estrategia behar ditugu, ezta? Ze, klaro, estrategia batzuk behar ditugu ikasleak dauden tokitik, guk nahi genukeen tokira eramateko. Ez dute zer berririk esango, neurri batean lotzen dira Josunek esan ditun gauzak, Egoitzek esan ditun gauzak, bai? Claro, ikasleen irtera profila definituta daukagu legez, bai? Eta araudiak esaten du, gure ikasleek LH bukatzen dutenean B bat izan behar dutela, DBH bukatzen dutenean B2 izan behar dutela, eta unibertsitateko ikasketak euskaraz amaitzen dituztenean C bat akreditatzen da. Orduan, legez hori bermatuta daukagu, lehen esan dan bezala, ezta? Nolabait badaukagu babes juridikoa. Kontua da horrek zalantza eragiten digula. Hori nahikoa da? Eta guk irudikatzen genuen, kalidadearekin lotzea igual ez dela nahikoa, ezta? C bat, C2, B bat, B2, C bat, erabiltzaile independentea eta erabiltzaile gaitua adierazten ditu. Baina, iruditzen zaigu horrek bakarrik erantzuten diola, edo hori bakarrik lotzen dela normalean hizkuntzaren erabilera eta kalitatearekin, ez da? Ze hizkuntza autu egiten dan, edo berbaldi hori aberatsa dan ala ez dan, zuzena dan ala ez dan, horretara mugatu dugu, ez da? Denboraren poderioz, hemen aipatu izan dan bezala, ez da? Pixka bat beste alde batzuk urrutiago gelditu dira, ez da? Eta gure gogo eta zan orduan non daude norbere hizkuntzarekiko eta beste hizkuntzekiko atxikimendua, ez da, jarrerak non daude, non gelditzen dira hor. Edo beste hiztunekiko dugun begirunea, edo hizkuntzaren estatusa, edo hizkuntzekiko motivazioa, hor non gelditzen da. Euskararen kasuan, euskara hizkuntza minorizatua izanik, horiek ezinbesteko elementuak dira. Eta gainera, pentsatzen genuen, ez? Euskara gainera da sormen mundu bat ere bada, ez da? Eta badu fluxu propio bat nolabait, badauzka propio dituen balio batzuk, ezta, egiteko modu batzuk. Eta iruditzen zitzaigun, balio horiek izan daitezkela motivazioa sustatzeko eta euskararekiko atxikimendu hori sustatzeko alderdiak, ezta. Beraz, eta klaro, gaur nahiko argi gelditu danez, hezkuntzak ez du lortu hori transmititzea, horreten bat gertatu da. Zerekin lotzen dugu guk sormena, ezta? Sormen elementu moduan irudikatzen dugu, ezta? Zuek ere sormena aipatu duzue. Danok dakiguna, hizkuntzak ez dira komunikazio elementu, hori badakigu, ezta? Eta euskal hiztun aktiboak sortzeko, eta hori da, daukagun ametsa nolabait, ezta? Hizkuntzaz gain, euskal gizarteko eta kulturako adierazpenak ere behar dituzte gure ikasleek. Ze danok dakigun moduan, ze hau bada gure leitmotiv bat, ezta? Hizkuntzak bere kulturari atxikita joan behar du. Bestela ez du zentzurik, eta horrek ematen dio zentzua. Eta zentzua hitza ere hemen aipatu da behin da berriz, ezta? Motivazioa, atxikimendu afektiboa eta zentzua kulturaren eremuan irudikatzen dugu. Kontua da eta zer landu kulturaz ari garenean, zer hori da beste bat, bai? Ze baliabide dauzkagu, ze material dauzkagu, badago euskal kulturaren baliabide, bai? Badabitz, ezta? Badaude proiektuak hori biltzeko lanean, baina egia da, hainbat korpus ez daudela landuta. Bertsolaritza da, eskola munduan sistematikoki sartu den, esango nuke kasi bakarra. Sistematikoki horrek badaukalako egitura eta jarraikortasun finko bat, baina hortik aurrera, beste disiplinetan ez dauzkagu, ez irizpide egituratuak, ez landuak, ez materialak, ez daukagu kurrikularizatuta, eta hori lan hori importantea da. Beraz, eta gainera, gauza importante bat, inpresioa daukagu, eta uste dut evidentzia asko dauzkagula, kultura txertatzen danean, oso lotuta dagoela irakasle bakoitzak eukidezakeen, ordan, irakaslearen araberakoa da, irakasle batzukin egiten dira, beste batzukin ez dira egiten, eta etena handia da. Horrek esan nahi du,
guk bilatzen dugula ikaslearen profil hor ikusten duzu, ez da? Irudikatzen dugu ikaslearen profil dimentsio anitza. Ez daukagu nahikoa gaitasun linguistikoarekin, eta B1, eta B2, eta C1, eta definituta dauden moduan, ze Europako markoa ekarri dugu, definituta dauden moduan gaitasun linguistikoarekin lotzen dira. Punto. Horri gaitasun soziolinguistikoa eta gaitasun kulturala gehitzea guretzako ezinbestekoa da, ze aldi berean profil horretan behar dugu, erabilera, kalitatea, baina baita ere jarrera, baita ere errepertorio, ez bakarrik errepertorio linguistikoa, errepertorio kulturala ere behar dugu, ezta? Eta horrekin lotzen dugu baita ere sormena. Beraz, abia puntuan, edozein prozesu hasten dugunean, abia puntuan daukagu ikaslearen hiztun profil dimentsio anitzonen hortzimuga nolabait. Bai? Hori da apur bat, eta berdin funtzionatu dugu eskola munduan hizkuntza proiektuak abiatu ditugunean, edo unibertsitatean. Eta unibertsitatean, zehazki, UEZen leti nola lantzen da kulturaren ardatza? Bale, irakasle ikasketetan arituko naiz, bai? Ze UEZen unibertsitatean modu askotara, ez? Eta modu diferenteetan egiten da, baina apurtxo bat adibidez zehatzak ekartze aldera eta estrategia igual zehatzak ekartze aldera eta egingo dut oso konkretura etorriko naiz, bai? Dauzkagu, pasaiazu, Carmel, favorez? Carmelek ematen digu markoa, bai? Profil multidimensionala da gure irritera profila. Nola iritsi profil multidimensional hori garatzeko espazioak, testu inguruak, esku hartzeak sortzera, ez? Nola jetxi. Eta orduan daukaguna da, ikusten da, ez? Gaitasun kulturala landu behar dugu, gaitasun soziolinguistikoa landu behar dugu, eta gaitasun diskurtsiboa landu behar dugu, bai? Eta horretarako dauzkagu, palanka, ez? Esku hartze, proiektu, ezberdinak, bai? Norberaren garapena eta hizkuntza tutoretza bada palanka bat, bada eragiteko eremu bat, ez da? Unibertsidadea bizi, ez? Unibertsidadeko 4 urtetan, 6 urtetan, urte betean, bai? Urte hori barne biltzen duen, ez? Espazio ez formal, ez? Hori guztia, eta gero dauzkagu moduluak, disiplinarteko moduluak, bai? Nolabait, ikasketa planean, urtean, ez dakit 5 aste, 6 aste bitarteko, hainbat modulo egiten dituzte, bai? Eta orduan, ez dira estatikoak, bai? Ez da egiten, lanketa soziolinguistikoa ez da irudia, ez da oso, bai? Lanketa soziolinguistikoa egiteko, batzutan, norberaren garapena eta hizkuntza tutoretzatik abiatzen da, beste batzutan moduluetatik, bai? Erdiko gurpil horiek, engranaje hori mugitu egiten da. Bai? Orduan, bageneukan, ez? Nolabait, profil multidimensionala, badauzkagu eragiteko espazio batzuk, baina behar genuen momentu batean oinarri bat, ez? Eta orduan, zertarako kulturaren lanketa, ez? Kulturaren lanketak lagundu behar du euskaratik eta euskararentzat identitate kolektibo bat sortzeko. Bai, eta orduan, identitate kolektibo bat sortzeko baliatu behar dugu. Zer eskatzen du honek? Eskatzen du batetik iraganari begiratzea, eta aipatu dira goizean zehar, ez? Eskatzen du iraganari begiratzea, eskatzen du oraina ezagutu, bizi, esperimentatu eta ulertzea, bai? Eta eskatzen du etorkizunerako sormen aukerak eta haziak ere eitea, bai? Nolabait, esaten dugunean, memoria, ez, marko horrek nolabait eraman gintuen praktikara jaisteko 3 ardatz definitzera, eta lehenengo ardatza lotzen da memoria historikoaren eta tradizioaren alderdiarekin, eta orduan atzera begiratzearekin lotzen da, ez? Erreferente kulturalen aria josten da, eta nagusiki moduluetatik egiten dugu hau. Bai, disiplinarteko moduluetatik egiten dugu. Ez dakit, adibide bat, eta adibide bat izan daiteke gure bilakaera historikoa aztertzen dugunean, askotan bilakaera historikoari begiratzen diogu, ez? Modulu konkretu batean. Bilakaera gaur egungo errealidadera aiatzeko, orain arteko azken hamarkadetako bilakaera historikoaren azterketa egin behar da. Beti gizartetik abiatzen gera, gizartearen analisitik abiatzen gera. Zergatik ez, saiakera handia egin dugu azkeneko 2 urtetan,
gizarteari begira jartzen garenean kulturatik. Ez? Zergatik beti hasi behar dugu. Gizartea horrela aldatu da, eta kultura horrela. Ez, guazen, kultur dimentsioa eta kultur erreferentetatik abiatzera, gero gizartea, hezkuntza, hizkuntza dimentsioak ekartzeko. Eta esaterako, azken hamarkaden bilakaeran, egiten duguna da, ez, bilakaera ezagutaraztea goazenean, egiten duguna da, igual oso konkretura, baino erreferenten arilkatze bat. Hasi gaitezke Lourdes Iriondo, bez? Lourdes Iriondo izan daiteke. Landu nahi dugun erreferente bat. Oskorrira. Oskorritik rock radikal baskora. Rock radikal baskotik jantjaka. Markeline bezalako antzerki konpainiak edo izan daiteke. Hortik Guggenheim efektura. Bai? Eta Guggenheim efektutik hiperespektakularizazioaren garaira. Eta hiperespektakularizazioaren garaiak garamatzan nolabait isildutako ahotsetara baita ere. Bai? Eta orduan, bilakaera hori erdigunean jartzen dugu eta hortik ezagutuko dugu nola aldatu garen, gizarte moduan, nola aldatu garen hizkuntzak egin duen ibilbidea, errekorridua, bai, nola aldatu dan hezkuntza bera, hezkuntza sistema bera. Bai, eta nolabait horrek garamatza bigarren ardatzera, eta bigarren ardatza da, ez, tradizioa utzi dugu, gaurkotasuna. Gaurkotasunera etortzen gera isildutako ahotsetatik, ez? Bai, eta horri tokia eman nahi diogu. Eta gaurkotasunarekin lotzen dugu batetik, gaur egungo referenteak ezagutu, bai, isildutako ahotsak ere, bai, gaur egungo referenteak ezagutu, eta gainera euskal kulturaren eragiletzarako espazioak eskaini. Bai, lehen esaten izuen, ez bakarrik ezagutu, baizik eta gorpuztu, bizi, esperimentatu, bai, eta ulertu. Bai, nolabait, ezagutu, esperimentatu, bizi, gorpuztu, eta berriz ulertu. Bai, ikusten da, nolabait, lotura. Eta hortik, jotzen dugu, etorkizunean ere eragiteko espazioak sortu eta nahi izatera, ez da? Eta horrek, badauka nolabait, ez? Euskara sozializatzeko bokazio bat badago, eta eragiteko espazioak eskaini nahi dizkiegu ez soilik UESI edo fakultate barruan, bai komunidadean, auzoan, herrian, eta gaurtik biharrer arte, etzir arte, bai? Orduan zer egiten dugu, saiatzen gera, hor dauzkazuen, bai? Gurpil horretan, begiz jota ukitzen noiz ari garen xirimiria egiten, bai? Eta noiz ari garen eferbestentzia momentuak bilatzen, bai? Bien arteko loturak egin nahi ditugu, bai? Badago lan bat, ez? Detengabe egiten duguna, eta beste bat bilakatu behar dira piko bat, komunidade izaera hori, ez? Eta kolektibo izaera hori indartzeko. Orduan, gaurkotasunarekin eta etorkizuneko espazioekin lotzen da gaur azalduko dizuegun UESI kulturala. Bai? UESI kulturalean zer egiten dugu. Nolabait, bi urratseko prozesua da, 6 urrats ditu, baina 2 fase. Bale, goiko lerro balitzatik lehenengo fasea, eta bigarren lerroak barne bilduko luke bigarren fasea. Bai? Lehenengo 3 urratsoiek gaur egungo kultur eskaintza ezagutzearekin lotzen dira. Bai? Bigarrena eragiletzarekin. Zergatik? Ezagutzen ez duzuna, ezin duzulako provokatu, bai? Ezin duzulako eragin. Bai? Eta hori lotzen da, lehentzuk momentu batean esan dezu, miren, nola aipatu dezu, ez ezagutza ez dezu esan, holako distantzia, indiferentzia. Claro, eske indiferentzia, ez, ezagutzaren dimentsio hori ez badugu lantzen askotan indiferentzia gertatzen da, ezta? Eta orduan, logika horretatik esan genuen, benga, lehenengo 3 urratsetan egingo duguna da. Gertuko kultur eskaintza ezagutu behar duzue. Bai, ezagutu behar duzue. Eta hau egiten dugu eskualdeka, mapa bat. Bai, mapa, eskualdeko mapa sortu behar duzue, eta gero Euskal Herriko mapa sortuko dugu. Bai, ikasleak eskualdeka biltzen dira, eta egin behar dute datozen 2 hilabeteetan egongo dan kultur eskaintzaren jasoketa.
bai? Eta agenda bat sortu, bai? Agenda hori sortzea ez da nahiko, gero kultur esperientzia bizi hartzaile moduan, kultur esperientzia horietara joan behar duzue. Bai, derrigortzen ditugu 2 tara joatea 2 hilabeteko epean, gutxienez 2. Egin behar duzue. Vale, boteretik eta boterea emateko beraiei guk boteretik egiten dugu. Eta era berean, bai, kariño pixka batekin ematen diegu beste 2 esperientzia guk eskaintzen dizkiegu. Bai, uezin ekartzen dira 2 sortzaile, guk ematen diegu, eta horrelako zerbaitetara joan behar duzu, bai, larun batean, ostiral atxaldean, ostegun arratsaldean, bai. Eta gero egiten duguna da, gogoeta egin. Bale, honek guztiak nola interpelatzen nau ni gazte moduan, eta nola interpelatzen nau ni etorkizuneko irakasle moduan. Bai, ze gazteak dira eta irakasleak izango dira. Bale? Ohar bat egin aldot? Bai. Ni gogoratzen dut, lehenengo aldiz esplikatu zenidanean, niri asko gustatu zitzaidana izan zen, 2 horietatik batean beraiengandik gertu egongo zan zerbait izango zala, eta bigarrena berez inoiz joango ez liratekeen tokira. Eta niri hori asko gustatu zitzaidan, ze deskubrimendu fase badago hor, ezta? Esperimentatu, baina deskubrimendutik. Eta hori oso polita da, eta emaitza politak eman ditu. Bai, lehenengoa da ez, a priori, venga, parrilla hau ikusita, ez, agenda hau ikusita, a priori, no jongo zinake. Venga, utaketa, hola, azkarra, onta, bale, borde, apuntau, bai, jaso. Eta gero, ez zinake jungo, baina ez da, osea, ez? Ez zinake, venga, eta... Bajungozea, bai da, bajungozea, bai? Ja, trampa, bueno, bai. Orduan, lehenengo zea hori, ez? 3 urratxoiek nolabait ezagutu eta dagoenaren, bai? Bizipena, eta orain sortzaile edo antolatzaile izan behar duzue. Zuek. Eta egin dugun bideak eraman gaitu mugak jarri behar izatera. Bai? Autuak egitera. Folkloriko, ez? Batzutan tendentzia bazegoelako nolabait folklorizaziora. Ez? Bazegoen horrelako. Eta egin duguna da, mapatxo bat eskintzen diegu, hitza jartzen dugu erdigunean, bai? Hitza jartzen dugu erdigunean, eta hitza erdigunean jarrita, joan zaitezkete, ez dakit, estenikoak, zuzenekoa behar du izan. Joan zaitezkete ez, antolatu beharko duzue, barkatu. Antolatu beharko duzue, estenikoa dan zerbait, antolatu beharko duzue ikusentzunezkoekin lotura duen zerbait, gero ardibide zehatzak nahi balimatuz, emango izkizuet, gero hibridoak izan daitezken batzuk, bai, papera oinarrian duten ekimen bat antolatu dezakezue, edo topaketak antolatu ditzakezue. Bai? Eta egiten dutena da, antolatu, kultur ekimen astea bizi, eta horrek, gazte, izaera horretan, eta nire ibilbide profesionalean, nola, ez? Eragiten du. Orduan, denbora guztian ari gera, ezagutu, esperimentatu, gogoeta, bai, meta. Denbora guztian ez, ezagutu, bizi, meta ariketa egin, metakognizio ariketa egin, ezagutu, bizi, bai, jolas hori egiten dugu etengabe, eta kulturrekimena antolatzen dugu herriko gainerako eragileekin batera. Bai, Arizmendi Eskorietzan ari gera, Arizmendi ikastolarekin, Luis Ezeza ikastetxearekin, Zaharren egoitzako, bai, adinekoen Eskorietzan badago adinekoen egoitza, eta hoiekin ere egiten da, udala bide lagun, bai, eta hau da nolabait egiten ari garena. Igual. Bai. Beste galdera bat, azken galdera bat, ja 5 minutu gelditzen zaizkigu. Hau bukatzeko, egin duzen prozesu honetatik, zein gako nagusi atera dituzue eskolarentzat baliagarri izan daitezkenak? Bueno, Letik hainbat aipatu ditu, igual oin bildu ez, Josunek aipatu ditu, eta Egoitzek ere aipatu ditu. Bai, horietako gakoak. Lehenengo eta behin, iruditzen zaigu horrelako prozesuek ikasleak eta irakasleak interpelatzen ditula. Kasu honetan, ikasleekin zerbait egin nahi baldin badugu, irakasle hoi espilu egiten digu. Eskatzen nahi gehanaren
gu izan behar gea horren eredu, ez da, nola bait. Orduan, interpelatzen gaitu danok. Eta hori oso importantea da. Bai? Eta hori da, igual lehenengoa. Bion, bai ikasleen eta bai irakasleon errepertorioan eragin behar du horrek. Egiten diren prozesuak ezin dira izan berez irakasleak duen errepertorioaren araberakoa. Osea, honek sistema osoa eragin behar du, ezta? Ikasleen protagonismo aktiboa sustatzen du, ez? Lehen egoitzak subjektu aktiboa uste dut aipatu duela, eta hori da pixka bat ideia, ezta? Zenbaitetan ikaslea hartzaile izatetik, eragile izatera, protagonista izatera, antolatzaile, inkluso sortzaile izatera eramaten duelako, ezta? Eta hori importantea da. Importantea da esperientzia eta esperientziaren gaineko gogoeta uztartzea, bai? Esaten zenuena, ez? Ez bakarrik, hemen gorputzetik pasatzen da, baina burutik ere bai. Orduan, bizi eta horren inguruko gogoeta egitea importantea da. Banakako zein taldeko identidadean ere eragiten du, eta hori importantea da, bai? Banakako zein taldeko ahalduntzea eta konpromisoa bilatzen da hauen bidez. Hizkuntzatik hizkuntzarako logika gainditu egiten du. Hizkuntza beti dago erdigunean. Edozein esperientzia kultural ikusi, antolatu nahi dugularik, berdin da, ezta? Arteetan oinarrituko gara, baina hitza eta hizkuntza beti egon behar da, erdigunean, eta hori garrantzitsua da. Beraz, disiplina artistiko horiek abia puntu izan da ere, hitza eta hizkuntza beti erdigune. Importantea guretzat ere, ikastetxetik haragoko zerbait ere badela, ezta? Komunitatearekin nolabaiteko elkarlana sustatzea bada, ez? Gu daukagun eskola edatuaren ideia gauzatzeko modu bat ere bada. Beti ez da egoten aukera. Baina aukera hauek arakatu egin behar dira, ikastetxen artean, udalarekin, euskara taldeekin, aisialdiarekin, gauza asko egin aldira. Orduan, behintzat hori euki gure repertorioan, ez da hori ere bada. Importantea baita ere, prozesua ez dela amaitzen ekintzak amaitzen direnean. Eta lehen aipatu duzu efervescentzia eta txirimiria, ez da? Oso garrantzitsua da, egituratuta egon behar da. Gauza puntualak egiteak ez ditu gauzak aldatzen. Eta gauza puntualetara iristen gara, baina igualez sistemetara, ez? Eta guk sisteman eragin nahi dugu, eta nolabait zerbait sistemiko antolatu, ez da? Hizkuntzen ikuspegi sistemikoa, baina ikastetxeko integrazio sistemikoa ere bai. Nolabait, ez? Orduan, importantea da, baina efervescentzia ere oso importantea da. Ze hor, egiten gara lagun, eta hor emozionatu egiten gara, eta emozioak balio du gero xirimiriak busti dezan. Beraz, dana iruditzen zaigu garrantzitsua, eta hori egituratu egin behar da. Eta horrek ematen dio zentzua, baita ere. Bai, eta 6. batzutan 7. ere badago. Bai, beraiek ja modu autonomoan musika talde bat sortu, eta hainbat kontzertu egin esaterako izan daiteke. Bai, jaz gaude huezin, bai, jaz gaude huezin, ja gara egin dugu eta euskaraz ari gara, ez? Eta euskararentzat, eta euskaratik, eta bai. Eta horrek bihurtzen du ikastetxea eragile, kultur eragile. Guk gure burua konsideratzen dugu askotan, ez? Guretzat euskara eta euskal kultura gure izaeraren parte da, gara, ez? Neurri handi batean kultur eragile. Nahiko genuke ikastetxeak ere, ez? Hainbat gauza egituratuta hori izan daitezen, ez? Importantea da baita ere, esperientzia personala prozesu akademiko baten baitan gertatzen dela, eta garapen eta identidade personala eta akademikoa eskutik doazela baita ere. Eta hori ere garrantzitsua da, ezta? Prozesuek horretara laguntzen dute. Eta gero badago idea bat guretzat importantea dalna, eta da irakasleak zerbait propio moduan sentitzea garrantzitsua dela. Bagara edo ez gara entzuten dugu askotan, ezta? Eta kultur eragile izateko kultura sentitu egin behar da, hiztun eragile izateko hizkuntza sentitu egin behar da, ez? Garena transmititzea, garena transmititzen dugunean pasioa transmititzen dugu, eta hori da motibagarria, ezta? Eta gara horretara toki desberdinetatik iristen gara, baina egia da, eta realidadea da, irakasle batzuk berez daukatela hori, eta beste batzuk ezain beste. Orduan, ez da bakarrik prestakuntza, da egitura. Nola egiten dugun egitura, berezkoa eta berezkoa ez dana, nolabait, ez, helburu komun horretan edo ikastetxeko
oinarri bihur dadin, ez? Hoiek pixka bat ikusten ditugu, uesirentzat baliagarriak direla, baina iruditzen zaigu edozein ikastetxerentzat ere badirela apur bat garapenerako motore izan daitezkela. Ordua pasa zaigu, mila esker, Leti, Karmele, Miren, eta demorarik galdu gabe Idurreri utziko diot hitza, gero, igotzen zaren mikrofonoa jartzen dizutenean eta hasiko du hori, uste fotokopia batzuk ere banatu nahi dituzula, edo norbaitik banatuko ditu. Idurrerik mikrofonoa jartzeko artean, pixkat aurkeztuko dut buruz arituko den, berez, Aizea Galarraga ere etortzekoa zen, gaixo dago, eta ezin izan du etorri zoritxarrez, beraz, Idurrek aurkezpena berak egingo du, tresna baten berri emango digu. Idurrek, ibili dira lanketa bat egiten eskoletan, eskolako kulturplanak sortzeko eta aztertzeko tresna bat diseinatzen, tresna horrek kulturbide du izena, ez? Eta, goizean hainbat aldiz entzun ditugun gogoetetatik abiatzen gara, ez? Azken finean, euskal hiztun oso edo euskaldun oso izatea edo euskararen edo hizkuntzaren transmisioa ezin dela elementu linguistiko komunikatibo soila izan, ez? Euskara irakastea dela baita ere kultura irakastea, ze bestela gramatikarekin eta ortografiarekin bakarrik ez dela sortzen euskaraz biziko den jenderik, ez? Nik ez dizut demorak egiten duko, Idurre, demora ere aurrera doa, eta orduan saiatuko gara lehen atxeden eta gero galdu dugun demoratxo hori begeskuratzen, eta, bakarrik zaude, aizea gabe, baina, pentsatu honen sajera hortan nola gauza asko jadanik aintzineko izlariek egan dituzten, ez ditut, ejepikatuko eta zuri uzten ditut. Idurre Alonso aurkeztuko dizuet, gure lankidea, UESiko irakaslea, asko aritu zara zu ere bigarren hezkuntzako masterean, baina azken urteetan lankide zaitut Euskal Kulturerari letza masterean baita ere, eta hor ere ardatzetako bat da irakasleei nola azaldu, nola egin Euskal Kulturaren transmisioa, ez? Beraz, kezka horrekin gabiltza azken urteetan, eta zuri uzten dizut hitza. Eneko esan bezala, gaur Aizea Galarragarekin eman behar nuen hitzaldia, gaixotu eginda, eta pena. Neuk hartuko dut hitza, baina bion artean eraikitako lana da, eta gero Enekorekin ere hainbat kontraste egindakoa, eta bai. Orduan, eskolako kulturplanak sortzeko eta aztertzeko tresna bat aurkeztea da gaurko lana. Hainbat hitz entzun dira eta ematen du gaur lerrokatuta gaudela guztiok, ezta, kolektibotasuna, aktibazioa, marko partekatuen beharra, gauza puntualak egiteak bai, bustitzen gaitu, baina gauzak ez ditu aldatzen. Eta gero ez dela soilik, oraintxe Karmelek esaten zuen, ez dela soilik irakasleen prestakuntza, egiturak behar direla guztia aldatzeko. Orduan pixkat, hortik gure gaurko jarduna. Zeri buruz hitz egingo dugun? Pixkat, lanaren testuinguru hau nondik abiatu zen, ze beharretatik abiatu zen eta zeri erantzuteko, ainguraketa teoriko txiki bat ere, pixkat gure oinarri ideologikoak non dauden esateko, importantea iruditzen zaigulako, tresna eta haren ibilbidea zeintzuk izan diren eta nola iritsi garen honaino, eta gero aurrera begira, tresna honen mugak azaltzea eta ze erronka dauzkagun. Orduan, Freirek esaten zuen oso importantea dela aurrei errealitatea irakurtzen irakastea. Eta errealitatea irakurtzen irakasteko lehendabiziko lana da guk geuk ere errealitatea nola irakurtzen dugun pentsatzea. Ze bestela guk ez baldin badugu gure errealitatea irakurtzen, beste batzuek irakurriko digute. Orduan,
lehendabiziko gure testu ingurua zen hizkuntza proiektuek, orain arteko hizkuntza proiektuek, hainbat aholkularitza eman ditugu ikastetxeetan, eta ohartzen ginen jomugan zutela 3 hizkuntzen arteko trataera bateratua. Bai, nola uztartu hizkuntzak beraien artean, nola egin transferentziak eta abar. Eta karo, gure kezka zen kulturan non geratzen da, identitatean non geratzen da. Bai? Orduan pixkat, kulturplangintzak egituratzea importantea zela pentsatu genuen, eta tresna bat behar genuela guztiok ere oinarri batzuk izateko eta marko partekatu bat. Hau guztia gaur aurkeztuko duguna ikastorratza aldizkarian argitaratuko da irailean eta eskura izango duzue. Bai, eskura izango duzue, baina behintzat gaur eskema bat eskainena izan dizuegu, errazago ulertzeko eta errazago jarraitzeko nondik abiatzen garen. Ainguraketa teorikoari dagokionez, nazio apurtua hautsia garela esaten zuen Jose Azurmendik, eta euskara indarberritzea esentziala zela nazioa berregiteko. Azurmendik esan bezala, hizkuntza eta komunitate nazional baten ardatza, hau da, hizkuntza da komunitate nazional baten ardatza. Eta bide horretatik, Ane Ablanedori irakurri diogu, imperialismoa dela giza eskubideen etsairik handiena. Munduko populazioaren zati handi bat aske izatea eragozten diolako. Biolentzia agerikoarekin edo kamuflatuarekin. Eta hori da, Ane Ablanedok dioen moduan, ezikusiarena egiten zaion gelako elefantea. Orduan, gure nazio zapaldu eta apurtua dugu abia puntu, eta hortaz hitz egitea ere importantea iruditzen zaigu ikasgeletan. Dagoeneko egiaztatu dugu, euskararen irakaskuntza hizkuntza gaitasunetara mugatzeak ez diola onik egiten, ez euskararen mailari, ez eta euskararen atxikimenduari eta erabilerari ere. Gero eta jende gehiago daki euskaraz, baina euskaraz erosoago aritzen garenon kopurua 8%koa da, Jurrebasoren datuen arabera. Beraz, elebidasuna sendotzeak ekarri du erdararen aldeko autua egiten duten elebidunen gorakada, ez euskararen aldeko autua egiten dutenena. Beraz, beharretatik haragoko erabilera behar dugu, atxikimendua behar dugu. Bide horretatik, Iratxarretolazak dio euskara biziko dela baldin eta kultur komunitatea da hiztun komunitatea trinkotzen badira. Ez, jendeak euskara jakite hutsagatik. Beraz, lehen esan bezala, helburua ez da ikasleak euskaratzea, baizik da ikasleak euskalduntzea. Gizataldeak egiten du kultura, eta aldi berean kulturak gizataldea egiten du. Guztia esan da, iruditzen zaigu hizkuntza proiektuen hausnarketa kritiko bat behar dugula, eta helburuak berrikustea behar dugula. Orduan, guk sortu dugu tresna bat, nolabait, hizkuntzen irakaskuntza kulturarekin uztartuko duena. Parkatu, ura, igual hartuko dut. Bai, mazaz. Orduan esaten nuen, sortu dugula tresna bat oso oinarrizkoa, lehenengo pausu bat izan nahi duena, hizkuntza eta kultura horren uztarketarako. Helburua da ikastetxei apur bat erraztea kultura hau, euskal kultura hizkuntzarekin uztartu nahi dugunean, nola eta nondik eraiki pentsatzeko tresna bat eskaintzea. Askotan entzuten dugu, sortu behar direla, espazioak sortu behar direla ekimenak hizkuntza kulturatik eraikitzeko, baina gero joaten gara ikastetxeetara eta ikastetxeetan ez dakigu hori guztia nola egin, ez dakigu hori guztia nola egituratu. Nola hasi, nondik hasi,
kurrikuluma badakigu kilometrikoa dela, gauza asko egin behar direla, baina ez dakigu nola iritsi horretara guztira. Orduan, apur bat, tresnaren helburua da ikastetxeak ekintza puntualetatik harago eramatea eta tresna egituratu batekin saiatzea etapaz etapa irteera profil horretan kultura ere txertatzen. Lehen Karmelek esaten zuen oso importantea dela ikaslearen irteera profila, ze irteera profil izan behar duen ikasleak, eta gure ustez ezin da, euskalduna baldin bada, ezin da kulturatik ulertu profil hori. Beraz, jarri diogu kulturbide izena tresnari, eta kulturbidek esan bezala kulturaren transmisioa egituratzeko tresna bat eskainiko digu, ikastetxek jardun kulturala modu sistematikoan antolatzeko, eta erabil daiteke diagnosi hutserako, hau da, non gaude, hori ikusteko, egiten duguna, nola egiten dugu, nola daukagu egituratuta, norantz joan beharko ginateken, eta ze diseinu mota egin ditzakegun. Apur bat, ibilbide hori eskaini nahi du tresnak. Orduan, ikastetxea dagoen momentuaren arabera, tresna erabil daiteke diagnostikorako bakarrik, erabil daiteke pixkat emaitzen gaineko hausnarketa kolektiboa egiteko, diseinua bera egiteko, edo egiten denaren ebaluazioa egiteko. Tresnaren sorkuntzan, Aizea Galarraga eta biok aritu ginen, eta hasierako ezurdura egin genuenean, erabaki genuen aditu eta arituekin kontrastea egitea importantea zela. Lehen esan dugu, bakarka ez goazela inora, eta pixkat kolektibotasun hortan ze adostasun zeuden, ze behar zeuden, ze pertzepzio zeuden ikusi nahi genuela. Orduan, hartu genituen 7 eragile, hezkuntzako 7 eragile, gero ikusiko dugu ze profiletakoak, eta eskatu genien tresna aztertzeko, eta ikusteko ze potentzial izan zezakeen tresnak, eta ze hobetzeko zeuzkan. Orduan, horrekin guztiarekin, kontraste horiekin guztiekin eraikitako tresna da, orain aurkeztuko dudana, eta eskerrak eman nahi genizkien kontrastean parte hartu dutenei, ze hainbat hemen daude, eta hoixe. Tresnak pare bat dimentsio dauzka, pare bat dimentsio haundi dauzka, bata da eskolaren testuingurua eta norabidea, hau da, erakunde mailako dimentsioa, eta bestea daia ikasgelan edo ikastetxe mailan egiten diren kultur praktikak. Orduan, tresnaren kontrastean parte hartu dute Mondragon Unibertsitateko irakasle ikertzaileek, BAM irakasleen Unibertsitate Eskolako irakasle ikertzaileek, Iraleko irakasle batek, Eskola Publikoko lehen hezkuntzako tutore zein ikastetxeko idazkari den kide batek, eta Eskola Publikoko bigarren hezkuntzako 2 irakaslek. Orduan, profil anitza ikuspegi desberdinetatik eraikitzeko kontraste hori. Eta Kristau Eskolako zuzendari izandako irakaslea ere. Orduan, pixkat hori eskatzen genien tresnaren baliagarritasunari buruzko hausnarketa bat, eta ekarpenak, tresnari egiteko ekarpenak. Oroar, balorazio oso positiboa jaso zuen tresnak, eta aipatzen zuten, pixkat ikastetxetako praktika kulturalak diagnostikatzeko eta planifikatzeko potentziala zeukala. Indarguneetan, egitura sendoa, garapen mailak orain ikusiko ditugunak, hausnarketa kolektiborako tresna gisa funtziona zezakela, eta ebaluaziorako tresna ere bai. Eta hemen, jarri nahi dugu pixkate indarra kolektibotasun hortan, bai? Halako tresna batek izan behar duelako hausnarketa kolektibo bat atzean, eta eraikuntza kolektibo bat, bestela ez da inora iritsiko. Eta gero, aipatzen zen baita ere, tradizioz hizkuntzarekin batera landu izan den kulturaren entitate propioa.
Ze euskararen normalizazioa hitz egiten dugu, baina askotan hortik kultura baliatu izan dugu soilik hizkuntza gaitasunak lantzeko. Eta hortik ere atera nahi izan dugu, bai? Kultura ez da ergatiboa lantzeko, kultura ez da hiztegi lantzeko, kultura hori baino askoz gehiago da, eta kulturak ematen digu izate propio bat, kolektibotasunetik eta Euskal Herritik. Eta pixkat hortik eraiki dugu. Eta gero, hobetzekoak ere planteatzen zizkiguten, hainbat familiek eta komunitateak ikastetxearen kulturaren garapenean duten parte hartzearekin lotutako adierazleak gehitzea, ikasleen sorkuntza prozesua hileko handiagoa egitea, kultur ondareari tradizioei eta herri kulturako elementuak fintzea eta abar. Orduan, guk hori guztia kontuan hartu genuen eta tresna berri bat sortu genuen. Hemen aipatu dizkizuet, pixkat lekukoek eta egindako balorazioak eta abar, baina aurrera egingo dugu. Orduan, aurkeztuko dudan tresna kulturbide, esan bezala da azterketarako, hausnarketarako eta diseinurako, kultur diseinurako tresna bat. Bi dimentsio nagusi, esan dugun bezala, bata da ikastetxe mailakoa, erakunde mailakoa nolabait, eta bestea da kultur ekintza puntualak aztertzekoa. Eta dimentsio bakoitzak badauka bere kategoria sistema, bere itemak, eta jarri ditugu 4 garapen maila ikusteko ikastetxe bakoitza non dagoen eta nola egin dezakeen aurrera. Orduan, iruditzen zaigu, garapen maila horiek izan daitezkela akuilu ikastetxeek aurrera egiteko eta garapen fase bat irudikatu alizateko. Ez ditugu banan irakurriko, baina nolabait, kategoria baldin bada eskola ikuspegia, instituzionalizazioa, hor, iten bat da kultur proiektu propioa izatea. Euskal kultura ardatz daukana. Eta hor, garapen mailak daude, kultur proiektu propiorik ez dagoela, beste proiekturen baten baitan dagoela, proiektu propioaren lehen urratsak egin direla, edo proiektu propioa sistematizatuta dagoela ikastetxearen baitan. Orduan, beste lidergoa eta koordinazioa. Ez dago esplizituki Euskal Kultur Plangintzarako lidergo espliziturik, Edo, jardueraren arabera koordinatzen dira batzuk edo besteak. Beste profil batzuetan lausotuta daude, igual hizkuntza departamentuak dauka lidergo hori, beste departamentu batek, Eta azkenengoa eta ideala 4. maila hortan, ikastetxe osoko apustua egiten da, zuzendaritza taldearen implikazioa eta arduradun taldea dago, adibidez. Orduan, ikastetxeak egiten baldin badu pixkat diagnostiko bat nun dagoen, ikus dezake nun dagoen, eta zeintzuk izan daitezken hurrengo urratsak. Eta hemen lehen amestutako hortatik, igual, esan beharrean zein izan daiteke hurrengoa, da, iritsi gaitezke 4. Eta 4. iristeko zer egin behar dugu. Eta orduan joan gaitezke batzuetan pausoz pauso, eta beste batzuetan zuzenean 4. egituratzen hasi. Orduan, esan dugun bezala, daude dimentsioak eta item desberdinak. Orduan, barkatu, ez du egiten atzera. Ez atzera egin da, hori. Orduan dauzkagu, hemen esan dugu kategoria desberdinak eta eskola ikuspegiaren barruan kultur proiektu propioa izatea, jarraikortasuna izatea, lidergoa eta koordinazioa, baliabideak izatea, eskola kurrikulumean, ekintza planean presentzia izatea, progresio mailak egotea etapetan. Hemen ere ikusten da adibidez, Euskal Kulturak kuriosoa da, baina HH-en eta LH-en izan ohi duela nolabaiteko presentzia eta jarraikortasuna ere bai,
Eta gero, DBH-era iristen garenean, dagoelako desertu bat, kezkagarria ez, eta justu gaztek gehien behar dutenean hizkuntza horrekiko atxikimendua eta komunitate horrekiko atxikimendua, batean ikasgeletatik, nahiko desagertuta geratzen dela euskal kultura. Orduan, pixkat, progresioa maila eta etapa guztietan, kompetentzien markoan ea kokatzen den kultura, ze askotan kompetentzien markoan sartzen ditugu hizkuntzak, sartzen ditugu matematikak, sartzen ditugu bestelakoak, eta kultura bera sartzen dugu, simbolikoki, egunak ospatzeko edo gauza puntualak egiteko, baina nun dago gaitasun kultural hori? Nun dago alfabetizazio kultural hori? Orduan, pixkat, kompetentzien markoan ere, ideala litzateko kompetentziekin uztartuta egotea, kultur kompetentzia ardatz gisa planteatzea, eta besteak osagarri izatea. Baina kultur kompetentziak proiektuetan eta ardatz izatea. Eta hori gutxitan lortzen dugu. Testuinguru hurbilarekiko lotura, hori ere iruditzen zaigu importantea, aniztasunaren aitortza, materialgintza, kultura espazioetan ikusgarri, baina ez ikusgarri bakarrik hor egoteko, baizik eta hor ere, ez dago presentziatik, presentzia puntuala izatera, presentzia jarraitua izatera, erakusketak eta askotan egiten direnak, eta gero bestea da ikastetxeko espazioak kulturaren beharren arabera egokitzea. Ze askotan metodologia berrien arabera egokitu ditugu, baina kultur beharren arabera ez ditugu egokitu. Ze txoko daude irakurtzeko, ze txoko daude kantatzeko, ze txoko daude antzesteko. Orduan, iristen ari gara horra edo kanpotik datozkigun beharrak ari gara hemen aplikatzen. Askotan metodologia berrien beharrak aplikatzen ditugu hemen, baina ez guretik, baizik eta beste ikastetxe eredu batzuetatik, beste herrialde eredu batzuetatik. Orduan, pixkat, gauza hori guztiak ere guretik pentsatzea. Orduan hori, espazioak, liburutegiak eta mediatekak, eskolako kultur egutegiak, hor ere oso ohikoa da, egunen ospakizunak, Gaztañerre eguna lehen aipatu da, Gaztañerre, Olentzero, lako, baina ohiko eskola egutegitik aparte, egutegia euskal kulturan oinarritzen da, lotura dauka horrek kurrikulumarekin, hala egiten da simbolikoki. Orduan, pixkat nahi izan dugu, hori, ez baldin badago ohiko eskola egutegian, baldin bada estatala, eta euskal kulturarekin zerikusi handirik ez duena, hurrengo pausua zein da, igual kultur ospakizun eta jaiak ospatzea, baina, igual, hasieran ez daukate inpaktu gehiegi. Gero egutegia euskal kulturan oinarritzea, jaiegunak, ospakizunak eta abar. Eta azkena egutegia euskal kulturan oinarritzen da, eta gainera lotura izatea kurrikulumarekin. Orduan pixkat, ikasketa prozesuak ere kulturan oinarritzea litzateke helburua. Komunitatea aipatu da lehen, eta ikasleen partaidetzan ere kulturaz ari garela, askotan, ikasleek ez daukate iritzia emateko eta erabakiak hartzeko eskumenik, eta guk erabakitzen dugu, hurrengoa litzateke jakinarazten zaizki, ez? Ospatuko dugu hau, ospatuko dugu bestea, baina jazta jakinarazi dizugu eta kito, eta bestea daia komunitate izaera hortara hurbiltzen hastea. Nahi baldin badugu beraiek konektatzea euskararekin, euskal komunitatearekin, bada ordua baita ere aktibazio hortan hitza emateko eta erabakiak kolektiboki hartzeko. Familia eta komunitatea, hor erabaki kolektiboak, aniztasuna eta pertenentzia, jarrera eta jokabideak, dauzkagu hainbat item eta guztietan hori pixkat lau garapen mailaren arabera antolatuta. Jarduera komunitarioak, lekuko agente kulturalak. Ikusten zaituztet asko argazkiak hartzen, hartu lasaie, baina hori izango duzu eskura gero ikastorratza aldizkarian laster, erabiltzeko moduan. Eta hau bera, uste dut grabatzen ari garela, eta gero YouTubeen ere okerrez banago ikusi egongo dela.
Hoixe, orduan, bueno. Eta gero hori, irakasleen prestakuntza eta berrikuntza pedagogikoan ere, askotan gaiari garrantzia handia ematen diogu ikastetxetan, euskal kultura landu behar da. Baina gero benetan prestatzen gaituzte, etengabeko prestakuntza antolatzen duenean ikastetxeak, prestatzen gaituzte hau guztia lantzeko, prestatzen gaituzte hau guztia ebaluatzeko. Lehen esan den bezala, ikastetxearen egiturak ere behar ditugu hau antolatzeko. Bai? Eta etengabeko prestakuntzan ikastetxe batean, ez baldin bada euskal kulturaren gaia langai, horrek ere zerbait esan nahi du. Orduan, euskal kulturak blaitu behar du, lehen esaten zen ikasgela blaitu, eta ikastetxea blaitu behar du, eta ardaztu behar da gainera euskal kultura ikastetxean bertan. Hori da ikastetxeari, erakundeari dagokion dimentsioa nolabait, bai? Eta gero dago beste dimentsioa bat ja ikasgelan egiten diren kultura adierazpidei dagokiena. Badakigu euskal kultura oso gai zabala dela, bai? Lehen aipatzen zen gastronomia eta bar. Guk hemen ez dugu kultura adierazpidei eman diegu garrantzia. Ez gara hain modu zabalean aritu, bai? Orduan, kultur praktiken gaian hartu ditugu alde batetik kultur praktiken ikuspegia eta ondarea, lehen aipatzen zuen egoitzek folklorizaziorako arriskua. Orduan, euskal kultura lantzen dugunean ze ikuspegitatik ari gara. Eta hor esaten genuen guk nazio apurtuaren, nazio zapalkuntzaren ikuspegitik hartzen dugula posizionamendu bat. Guk ez dugu folklorizaziorako kultura bat nahi, ez dugu saltzeko, kanpoan saltzeko kultura bat nahi, baizik eta biziarazteko eta gazteek euskal komunitatearekin eta euskal identitatearekin atxikitzeko kultura bat. Orduan hor, pixkat, kultur praktiken ikuspegian, Euskal Herriko 7 lurraldetako artisten presentzia egotea, praktika artistikoak zentzu kulturalarekin lotuta eta ez hainbeste folklorikoarekin, lekuko ondare artistikoa egotea, artelanak, eraikinak, objektuak, adierazpen kulturalen multzoa, kulturaren presentzia ikastetxeko irudi paisaian, errepresentazio kulturalaren gogo eta kritikoa, dauzkagu hainbat item eta kasu hontan 4 hoietan egiten ditugu guztiak, bai? Ez da apenas lantzen, adibidez, jarduera eta material didaktikoetan Euskal Herriko 7 lurraldeak ez dira apenas lantzen, noizean behin lantzen dira, lantzen da, baina ikasgai maila edo proiektu jakin batzuetan, edo eskolako testuinguru guztietan presente dauzkagu 7 lurraldeak. Bai, orduan, item hauek guztiak 4 garapen maila horien arabera antolatzen ditugu. Adierazpide artistikoak, eta kasu honetan ere, adibidez, aniztasuna kanonean, eta da, ez da lantzen, noizean behin lantzen da, bai, lantzen da aniztasuna, baina proiektu jakinen batean, edo etengabe ari gara aniztasun hori lantzen. Bai? Adierazpide artistikoetan, gero euskal iruditerian, natur, sinismen, balio iruditeriak, ze begiradatatik lantzen diren, zer lantzen den, identitatearen trataerarik lantzen ote den, pixkat horrelagoaz, historia, memoria eta lurraldea, kulturrekintzen ebaluazioa, eta horrela, iristen garaia, pixkat, erakundearen diagnostikora eta kultur jardueren diagnostikora. Eta diagnostiko hortatik irudikatzen dugu, aurrera egin nahi baldin badugu, ze urrats eman ditzakegun diseinu berriak egiteko. Eta gero, tresna honek berak, eskaintzen digu tresna, ebaluatzeko egiten ari garena eta ze puntutan gauden ikusteko. Bai, orduan pixkat, hori da izan dugun ideia tresna eraikitzerako orduan, eta ideia da baita ere guztiok tresna antzekoekin aritzea eta antzeko iparrekin aritzea. Ze bestela bakoitza ari da, ez? Bata ari da jarduera batzuk egiten, beste batzuk beste bat, baina ez daukagu ikastetxeen arteko adostasunik non hasi eta non bukatuko dugun edo zen markotatik abiatzen garen. Orduan, hoixe da pixkat izan dugun helburua. Eta aurrera begirako erronketan,
alde batetik hizkuntza kulturarekiko harremana behar duela komunitatearen biziraupena eta garapena bermatzeko. Hau da, hizkuntza bizia izango bada, kulturarekin lotua izango da. Ze bestela instrumentalizatzen baldin badugu, datuek dagoeneko erakutsi dute euskara instrumentalizatuta lortzen ditugula elebidun asko, baina ez direla euskaldun aktiboak. Orduan, horrek ere ez digu emaitza honik eman. Orduan, pixkat, euskara eta kultura landu behar da, uztartu behar da, hizkuntza biziak lortzeko. Hizkuntza plangintzak ez dira oraindik orain kultur komunitatea eta hiztun komunitatea trinkotzeko eraiki, eta gaur egun euskalduntzean daukagun erronka handiena kultura da, hori esaten zuen Iratxe Retolazak, eta hori da, ez? Azkenean kultur komunitateak ez baldin baditugu trinkotzen, nekez sortuko ditugu euskaldun aktiboak. Hizkuntza plangintzak, naiz kultur plangintzak nazio zapaldu eta apurtuaren testuingurutik abiatzea beharrezkoa da gure ustez, hain zuzen ere hizkuntzari zentzu bat emoteko eta erabiltzeko kontzientzia bat izateko. Eta gero, tresnaren erabilerari dagokionez, guk planteatzen dugu tresna malgu eta ireki gisa, hau da, bakoitzak hartuko du komeni zaion dimentsioa, komeni zaizkion itemak, baina behintzat guztiok ere antzeko gidekin eta antzeko helburuekin arituta egin dezakegu nolabaiteko indarra norabide berean. Esandakoa osorik edo zatika erabil daiteke, eta erabil daiteke momentu desberdinetan, bata erakundetzeari dagokionez, bestea kultur praktikei dagokienez, bakoitzak daukan testuinguruaren arabera. Eta oso importantea iruditzen zaigu, kulturbide erabiltzen dugunean, modu kolektiboan erabiltzea, ez izatea berriro ere, igual, euskara irakasleek egingo dutena ikastetxeko kolektibotik aparte, bai, hau da, modu kolektiboan, iparrak bateratu, eta talen esan dugun amets hori gauzatzeko, bideak zehaztea eta adostea. Hoxe da pixkat lortu nahi izan duguna, badakigu urrats txiki bat dela, baina behintzat eman dezakela gidatxo bat aurrera begira. Bueno, mila esker, Idurre, behar galderatxo bat egingo izut, orain, zuri galdera erantzuteko bitartean, etorko dadila Pernan Goñi itxieraz emateko gaurko saioari. Ideia on asko, gauza interesgarri asko entzun dugu, zuk aurkeztu duzun kulturbide tresna hori ere oso baliagarria izan liteke. Betiko galdera da gero hori nola sistematizatu eta ez gelditzea gaurko aurkezpen batean edo aldizkari batean, eta gero, badira ideia on asko, gero ez direnak egikaritzen, ez? Hori da behar daukagun arazo estrukturala egi honetan, ez? Gogoetak egiten ditugu, ikerketak egiten ditugu, baina gero erabaki hartzeko aukera dutenek ez dituztela aplikatzen nolabait gogoeta labur bat Pernan etorri bitartean. Bai, gauza batzuk sistematizatzen dira oso erraz, eta beste batzuk ez hainbeste, ez? Eta kuriosoa da, adibidez, kulturaniztasunaren inguruko diskursoak egituratu zaizkigula ikastetxe guztietan, eta hainbat ekimen egin direla, eta beste batzuk egituratzea ze zaila den eta zenbat kostatzen den. Nik uste, behintzat kontziente izan behar dugula, eta lehen aipatu da, orain figura berria, Euskararen Institutuak figura berri hori sortuko badu, ikastetxeetan ere ezin garela hasi hizkuntza bera egituratzen kulturatik at. Ze bestela berriro ere hizkuntza proiektu izango direnak edo normalizaziorako proiektu izango direnak berriro ere hankamotz etorriko zaizkigu. Orduan, ni asko arduratzen hau, irakaskuntzak daukan presa honek, aldatzeko presa honek, ez digula uzten askotan gelditzen eta ondo pentsatzen nora jo nahi dugun. Eta berriz daukagu arriskua berriro ere hizkuntzaren normalizaziorako hori ez, hizkuntza bizi bat eta bizigarri bat sortu beharrean berriro ere kultura aparte uzteko.
Kaixo guardion, mila esker guztioi. Ni marrazkilaria naiz, nire izena Pernangoñi da, Oñatin sortua naiz. Nire gaztaroan bai izan nula lotura euskal kulturarekin, Naparjei fantzinean egiten nuen lan. Beranduago, bizitza kontuengatik, nolabait esan dezaket apurtxo bat lotzatuta, ez dudala loturarik euskal kulturarekin. Osea, irakurtzen dut online berria, baina kitxo. Ni bizi naiz Donostia eta Bartzelona artean, kontu pertsonalengatik. Sorpresa handia eta niretako posa handia izan zen Mikel Diren gonbidapen hau, eta ni naiz marrazkilari profesionala. Ez dut nire burua autoretzat konsideratzen, ez dut nire burua autoretzat hartzen, nolabait nik marrazten dut nire bezeroek eskatzen dizkidaten gauzak. Saiatzen naiz nire bezeroak majoak izatea, nik majoa deitzen diet, enpresa handi askagarri batez izatea, baina, batzutan marraztu behar ditut hainbat gauza, nire oso gustokoa ez direnak. Saiatzen naiz bezeroari esaten, esatek ez dugu ipintzen hemen hau. Baina esaten diete, ez zaitu deintzun, jazta. Ordan, nik nire zerbitzuen artean, profesional bat mugan berra egiten du barkatu. Dago hau, deitzen dena graphic recording, dala itzalditan marraztea. Hau egin dute erakunde hiritarrentako eta baita ere enpresa edo erakunde oso handientzako. Osea, bai egon naiz lau lagunen arteko intsumiso elkarte bate amaroto ez dakin ongoa, etorri eta birra batzuk hartu eta jazta. Eta baita ere egon naiz leku batzutan non gonbidatu batzuk oso adibidez Europa parlamentari batzuk ziren eta inkluso polizia eta seguridade asko zegoen. Orduan, tarte horretan, hemen, hau, oso ondo, hau da nire neurria, nire neurri favorito hau da, ez bata ez bestea. Urduri jartzen naizenean, saiatzen naiz txistezituak egiten, orduan barkatuko diatzuen. Urduri nago. Orduan, erakutiko dizuet marrazkiak, eta Baskal ordua da, eta hau sarrera moduan egiten dutarako pantalla bat beti, eta hau ez dut bukatu hau egiten, nahi nuen ipini kulturintza sustatzea eta kultura horrela hitzpakoitza izatea gauza bat, baina eraikitzen dago. Pizkat igual gauza hori bera ere simbolikoa izan daiteke, ez dut bukatu. Hemen Josune Zabalaren hitzaldiaren hainbat zipristin, hainbat pintzelka da, eta, marko juridikoa ikastetxea, euskal kulturan ikastetxeari buruz arituko gara, gero harrapatu dut horra tradizioa, simbologia cool izatea, inklusiboa nolabait, karo, ezke ni jadin bat daukat, sartzen nahi naiz horitzarrez, baina ni gazten itzanean ere antzeako hausnarketak edo preokupazioa zeunden. Osea, euskarak ez du bat ere molatzen, jendeak ez du euskaraz egiten, jendeak guai egiteko erdara jotzen du, ni lehenengua. Orduan, ikusten dut gaur egun ere, tema horretan ari zaretela. Bertsolariak eta idazleak eskoletan ere irudikatu dut, ikaslea erdigunean, ikastetxean, nolabait aktore horiei buruz, ezta? Eta nik uste berriena izan dela hezkuntz kudeatzaile figura hori eraiki. Nolabait saiatu naiz egiten como eraikuntza bat, osea, como obretan nola grua batekin eta andami batekin, eta zein ezaugarri edo izan behar zitu. Gero beste gauza bat, hauek gero Mikeldik edo norbaitek esango dit, hau zuzendu, hau aldatu, hau ahaztu zaizu, hau esan horrela zeni askotan erratzen naiz. Gutxitan, baina noiz
Osea, adibidez, zifrakin, igual ipintzen dut milioiak eta 100.000, eta nik saltzen dut, eta gero batek esaten dit, hori atxekin da, zer, gizona zetakin dala, ez-ezekin, bale, baina, halako gauzak, gero aldatuko ditut, batzuk kolore gehiago izango dituzte, eta astelenean edo hauek denontzako da, osea, libre dira, norbaitek botako izuet, edo nonbaiten egongo dira zintzilikatuta, nahi bauzue hartu, edo erabili dezakezue, argitatu dezakezue, eta bar. Ez daukatek copyleft, esaten den moduan, totala, erabatekoa. Bueno, hemen Egoitzurrutiko etxea, indut karikatura barkatu. Eta oso guapoa zarete, baina azkenik marrazten behar du, segundo baten, hortan barkatu. Eta bueno, hau irakurdi behar da komiki baten moduan, nik komikiak ere egiten ditut, eta azten da ezkerretik eskubira eta goitik bera. Osea, iparraldean euskara ez da ofiziala, da lehenengo mezua, hemen, handagoena. Gaztek ez dute iaz euskaraz egiten bai honan, eta hor gero, nolabait, irudikatu dute erdian baten bat, simbolikoki doala euskara como bihotz bat eskaintzen gazteoi nolabait eruat eramaten, ezta? Ideia hori ulertu dut, igual. Eta gero nolabait 3 puntu zen den murgiltzea komunitatean garrantzia eta atxikimendua. Irudikatu dut hor, bueno, komunitatea ikaslea eta gurasoak eta talde pedagogikoa, asko gustatu zait talde pedagogikoaren termino hori, eta gero ikasle kopuruaren gorakada isladatu dut, eta aldaket, nolabait nahasmaz soziolinguistikoa horrela irudikatu dut, ez dakit ikusten duzuen ongi, atkatzen. Da, komiki bokadiuak, hor dauzkatela horrela, como bustana hori, korapio bat eginda, hori zehatu nahi ez egiten. Eta ekintza zehatzak, angelun edo piztu plaza edo testu liburuak, eta gero euskararen ebaluak eta buruz mintzo da. Ikasleek lotu egin dira eta irakasleak ere bai. Eta jauzia liseora horrekin ere bukatu da. Mai inguruan, zira, kafe hartu duzue, nik ere bai, askar berbain duzue, nik askar marraztu dut, oso ondo. Orduan, ikasgela kulturaz blaitu, Miren Oteiza eta Miren Basurtok, enola baite egin dut como bi urestatze iturri, osea bate, como baldekada bat eta bestea como dutxa bat edo, lapiko batera, lapiko hori da hezkuntza, eta hotik irteten da edo auskalo, ikasle iztun osoa. Hori ideia hori onela irudikatu dut. Baten batek aldetuzun ea kultura kontsumoa dela, hau bai temazo bada, gazteleraz esaten dena, gai bat, kultura kontsumismoa, kontuz, osea, nik esan nahi dut, nik Mikeldiri faktura bat bidaliko diot. Osea, espero dut ordaintzea. Ez da produktu bat, baina kulturgilek ere gastoa dauzkagu, zoritxarrez. Eta, claro, ez bagara, behin entzunion euskal idazle oso hon bati, barkatu nire ez jakintasuna, ez naiz horretzen zintzen, eta esaten zuen literatura eta dirua ez dira lotuta egon behar. Hori ezinezkoa da. Da, nik pentsatu nuen, orduan bakarrik aberatzek idatzi ezakete liburuak. Ez da? Ze bestela? Nundi dator? Edo zeiten duzu, lana egiten duzu kamarero moduan eta gero asteburutan idazten duzu? Igual ez duzu horren ongi idazten. Dezaketzu. Orduan, bale, kultura kontsuma? Hombre, noski ez nire galdetzen badiate ez, baina gero kulturaz bizitzeko aukera egon behar... Vale, barkatu, irakasle kulturgile, jabetu ze zareten, zer dira irakasleak, ez da? Izpilu baten begiratuta islatu dut. Ze kultura murgildutan zaudeten, ze komentatzen dio zuen zure ikasle. Ni ere gizurra badibedere irakaslea izan naiz, arte erretako fakultatean. Eta nire irakaslea esaten nien, gauza bat bestea,
Esate baterako, joan erakusketak ikustera, berba egin jendiaki. Joan erakusketa batera eta esan, kaixo, edurne naiz, erterreteko lehenengo mailako ikaslea naiz, ikasi nahi du, ze kontatzen doztazu. Bueno, orduan, zure islatzen zara, transmititzen duzu. Ezinezkoa da, transmititzea. Zela jantzi nahi zen, esan dozten. Lehen, makillaje ere baukagu, nahi duzu, eta pentsatu dut, hostia, esatik ez, igual marrazten dut esto, beti izan nahi, no? Baina, bueno, ez noiz makillatu, sorry. Horant, gero euskararen betaurrekoak hori ere gustatu zait, feminismoaren betaurreko more moguan, euskararen betaurrekoak ere ideia hori, ez da? Tradizioari buruz ere berba egin du, eta baserri bat irudikatu dut. Osea, segundo horretan besterik ez zaitu kurritu parkatu. Osea, baserri bat, jo que se. Eta idazle klasikoak, idazle bat, parkatu, como gizonezkoa, eta paisa moduan, zer dira euskal idazle klasikoak, paisak eta gizonezkoa, parkatu. Eta txapeldunak. Bueno, gero ikastaroa online dala, eta gero batzuk jaso ditut. Berak esandako batzuk jaso ditut, txuleta moduan. Rosa Ramosigoa, Jon Sarasua, eta kioskoa. Eta hortik ere ateatzen dela azken produktua. Gero, Miren Oteiz, beste Miren batek, berro egin du, sormen digitalari buruz, eta ikaslek sormena landu euskal kulturatik abiatuta. Zut hori nolabait egin dute, hori asko gustatu zait, gauza digital bat, zigaputuentzako, vertikala, eta hor irudikatu dute famobileko klik hori, eta nola ikaslei autoestimua igoite zaie, alako gauzak ikustia beraien katxarrituetan eta mugikorretan, eta hori oso. Gero, Carmele Pérez eta Letizia Garziaren txanda izan da, eta nolabait hemen gutxiago jasut, barkatuko kostazuen. Osea, hizkuntz kurrikulumetan bertsolaritza bai ondo sartu egin dala naturaltasunez ikastetxeetan, nik uste dute hori gauza ona dela, zorionez, marrazkilario. Eta gero iztunen profila nola den marraztut como perfil bat, konfiguratxo bat, baina abstraktua moduan, eta como hainbat geruzakin. Geruza bat como jarraituakin, eta beste puntuko marrakin, como kipula baten kapak izango dira moduan. Ez da, gaitasun linguistikoa, soziolinguistikoa, diskursoskoa, beste gaitasunak, ez da? Letizia Garziak hor irudikatu dute horrelako tuerka batzuk edo bueltak ematen, bata eragiten bestiari, orain ulertzea, memoria historikoa eta gerora begira. Eta gero hori, zorionez eman dit alako gauza bat marrazteko erraza. Eman dit irudi bat. Lourdes Iriondo, Oskorri, Urrengo Pausua Rock Radikal Baskoa, Guggenheima, eta etorkizuna irudikatzen da beti gauza bat zientzia fiziozko platu egalari bat horrela, eta esan da, no jodas, tío, lora bat ipini. Zatik ez. Etorkizuna zatik izan behar du bomba atomiko bat, ez dakitzu. Eta gero, uezi kulturalarekin ikasle kantolatu ekimenak egiteko eszenikoa, ikusentzutenzkoak, paperek, hori jasut. Igual, garrantzitsuena ez dago, Mikeldik esango, eta igual jasoko duzuen marrazkitan, gero daude gauzatxo gehiago edo baten bat aldatuta. Ekarpenak ongietorria dira. Ez naiz horiek, esan behar diot, aldatu behar du marrazkia, askotan aldatu, berdin da. Hemen ez ditaztirik eman kolorinak sartzeko, baina, Idurre Alonsoren hitzaldian, nolabait bat gauza jaso ditut, hor ikusten zuen nazio satitua apurtuta, hor lur pusketa batzuk bandera askokin, euskera nazioa gorpuztu. Osea, nazioa gorpuzteko nazioa behar dela. Bueno, zuek bak zuen ni baino hobeto diskurtso hau, ez dakiz zetan ari nahi zen. Osea, barkatu. Euskara jakin ala euskaldun izan. Hor buratu zait izatea, euskara jakin batek berba egiten du, eta bokadioan dago euskararena, eta beste bihotzean darama euskararena.
Gero, kulturbide, ipinu tresna muan, como llave inglesa bat, markatu. eta diagnostiko, diseña eta ebaluazioa sorkuntza kultureragileekin, nola baita kulturbide sorkuntzarako, hainbat idazle, irakasle eta beste euskal kulturgilekin laguntza jaso dutela. Eta, bueno, bestea bukatzeko, hori, non dago kultur kompetentzia. Osa, bai, kompetentziak, direla, direnak ez da, bakizue. Eta uste dut badagoela, jazta. Ai, barkatu. Atzera, bueno, jazta, galderarik edo. Eskerrik asko. Nik eskontzatan eta alakoetan ere marrasten dut, gura guzue kontrata hau. Bueno, jazta. Mil esker, bai Perna, mil esker den parte hartu zuen guztiei, etorri zareten guztiei, laugarren edizio izan da, esperot bosgarren bat ere eginen dugula, elkarlanean edo etorkizunean ere alako gehiago egingo ditugula, behar behintzat nabaritzen dugu, eta besterik gabe, bazkal ordua da, eta asteburua. Egi urratx bidera batez, etzi, egi urratx senperen,